Urriko azken asteleena, Gernikako Jaialai pilotalekutik, gauon dizuela pilotazaleok, gauon dizuela zestazaleok. Laugarren urtez, neguko lehiaketa Winter Series izango dugu berritasunez eta amuz beteta atorrena, benetan erakargarria izango da urtengoa ere. Hauesek dira, lehendabiziko jardunaldi honetan izango ditugun bi partidak, batez ezik, bi ere izango baititugu estrenaldi honetan. Lehendabizikoan, bibikote handi hauek neurtuko dituzte indarrak, batetik iazko txapeldunak, Erkiaga eta Ibarluzea. Aurkari izango dituztenak ez dira kamutsak, Johan eta Lekerika. Bigarren partidan berriz, Goitiak eta Delriok jokatuko dute Urreistiren eta Gorkaren aurka. Ibon Aldazabal, gabon dizula. Gabon, Xavier. Lehendabiziko partida horri ze tankera ematen diozu? Bueno, aritze kantxan dauenin, beti da aritze favorito, baina aurkarisek publikoaz konekteten dauen bi pelotari eta gauzak gogor jarriko zen. Jokin Arbe, bigarrena favoritorik ikusten alduzu? Bueno, favoritorik ez dakit, ez? Aize fresku ikusiko dugu partidu horretan, Inauturristin debute Winterrien, eta Botiri ebe bai, Del Rio hor dauenien, pelotakadak abiadura itzela eruten dabe, eta partidu hor bat ikusiko dugu. Hala izan bedi, Ane Murua Mendiaraz, gabon dizula zuri ere. Gabon, Xavier. Beti izaten dira berritasunak, aurten ere bai. Aurten ere bai, txapelketan jardunaldi gehiago izango ditugu, 19 hain justu ere. Finalerdiak ligaxka formatuan izango dira, eta Jokinek esan bezala, pilotari bat estreinako, Zeinautu Urreisti, Mutrikuarra. Eta sarreren inguruan zer esan, guztiak 4 minutuan agortu ziren, beraz ikusmina izugarria da. Ikusmina bere bizikoa, urtetik urtera handiagoa, alegia jardunaldi, betekada itzelak erabatekoak izango ditugu. Txapelketa, hastear da. Gaur hasi eta otsailaren 16an amaitu, tartean nagusiki asteleenetan. Goi mailako zesta puntaz gozatzeko aukera izango dugu. Eta lehenbiziko partida honetan Ibon Aldazabal izango dugu aditu, bigarrenean etorriko zaigu Jokin Arbe. Ibon, 8 bikote, favoritorik ikusten alduzu? Bueno, egiz esan danak behitxute, azteko eta behin, iezko txapeldunek favorituek daukogu. Baina, bueno, gero nabarmentzeko bebai izango neban, baten bat, Barandik López bebai. Ikusgarri ze! Unai Narbarte. Gaba gaztie data! Gaurkoan, placer bat da, eskola guztizek ordezkatzi hemen bebai. Eta zuekaz, benetako protagonistak, badatoz, Foko, Dantzarize eta Markineko zezena. Olaran, pasadan denboraldizen, gogoz geratu zan, txapelketa gozez. Haueko Dantzarize eta Markineko zezena. Bikote politxitxena banete egizizan, Ikuste ondo konpenetrako dizela alkarreaz. Zenolako erakustaldizen egiten dauzen. Aurrien bizi-bizi, datzien sendo. Ordu zuelen da biziko bikotea. Jan Olaran eta Jon Zabala. Jan Olaran eta Jon Zabala. Eta oin,
kantxan. Markina Semengo eskolako ordezkarize. Markina Semengo eskolakoa. Ikaragarrizko aurrera pausuek bizi-bizia. Elektrikoa. Eta atzelaria indartsua, altsua, eskuin bortitzaren jabea. Ales Goitia eta Julen del Rio. Julen del Rio. Urrengo bikotie. Beste pelotari bi. Honen alartien momentu honetan. Nafarroa beheretik bata, Lapurditik bestea, ona txirugarren bikotea. Ibane Garazitik. Gazte-gaztie. Baina handizen artien. Lekube eta indeu. Bere bikotek idie. Pasadan denboraldizen. Rankinien. Lehenengo atzelari honena. Erregularrena. Zuegaz. Tomas Urrutia. Eta Timo Baske. Tomas Urrutia. Doni Bandarra, Doni Bane Garazikoa. Eta idartzekoa Baske. Pelotari finek zendoak. Beste bikote eder bat. Famauek datoz. Mutrikuko eskolako Korre Kaminosa. Eta Getaritik, Lapurditik. Azkenengo urtietan, aurreko kuadratan honen alartien dabilen. Ia zeman zioten lehendabiziko aukera. Ladu. Manziri. Eta Mikel Manfizido. Laduts izango du aurrelari. Arraitzen dugu aurkezpen honetan, beste behin. Bai, Mantzik egitxezan, oso ondo jokatzen dabe, fronto honetan, bere kualiadikin oso ondo doie frontoie da, eta usteot aukerie mongotzen aurten be, ondo aprobetxako da. Beste bikote indartsu aurrelari honen eta orekatu bat. zaikatute, pasadan edizinoko ligan, txapelketetan finaletara, eta arkiagari aurreitzen. Bengoan anaiarekin ez zuen Aialai Lig Biarritzeko txapelketaren finala irabazterik izan, baina gauza hon asko erakutsi zituen. Eta Unai Lekerika ere badator bere punturik oberenera apurka. Johan Sorozabal eta Unai Lekerika. Bai, eta nik uste publikoan favorituen artien ez maie gaitxi baizik eta igule honezin hori sortzen dagoelako publikoaz eure dizela, bixe die jentiai asko guztetakoen pelotarixek eta jentiek gora-gorak epitxen ikustiko behin baino gehiago eta. Aurrelari bizkorra, fine, eta rematatzaile bikaine, mutrikuko galardi. Jokatuko duen bikotea. Eta atzien, pasadan urteko. Einaut urreisti batetik. Lehen biziko parte hartzea du. Gorka Sorozabal izango du Bizkartzain. Eta gaurko bigarren partidan ikusi ahal izango dituzue Urreisti eta Gorka Goitiaren eta Del Rioren aurka. Eta gaur 8 Durangon Aialai Lig irabazi berritan eta asko jokatuta. Xabi Barandika, bertako semea hau ere, eta Imanol López, lain gustukoa duen pilotalekura. Bai, eta publikuan favorituen artien, honek nabarmendu itxen die, iezko txapeldunekin batera, nik usteot, betenan dizela, erakutza maia bebai, jaiala maitxu barrian, jaiala hildik horretan bebai, kusitxe, favoritu handixet bisetaik bat eure dizela. Eta bikote Bizkaitarra, ia zeman zioten Jon Ibarluzeari jokatzeko lehenbiziko aukera ona gainera, baina bai baliatu ere. Aritz Erkiagarekin jokatzea beti da abantaila. Aurtengo Aialai Ligen 13 lehiaketatatik 8
izan da irabazle Erkiaga eta 8 atzelarirekin. Horrek irazten du zer nolako goi maila daukan. Baina Ibarluziarekin ere bikote erra osatu zuen iaz eta aurten berretsi nahiko dute. Gure kartela, gure jaialdize. Eta orain, Winter Series. Onats, 16 pilotariak. Eta Unai Narbarte zeremonia maisu. Armailak lepo beterik. Amasei pilotari, baina lehen da biziko norgehiagoka honetan Erkiaga eta Ibarluzea eta Johan eta Lekerika izango ditugu berehala jokoan hasteko prest. Laugarren urtiaik eta izan gogo handize asasteko. Sabemos que hay buenos jugadores también en este torneo, pero vamos a intentar de ir hasta el final y ganar. Lehenengo partidu Erkiaga eta Ibarluzan kontra da, inako urteko txapeldunek eta oso partidu batxe izango, baina bueno, nik uste partidu bakoitza ondo preparetan bagun, urruna gara aldo. Badakigu txapelketa honetara ez gatozela favorito, eta hori finalerako presioik enduko esku. Ilusio handixe itxesko atzak alkarregaz jokatzie, badakigu bat bestia izeskatzetzen eta horrek lagunduko dozku kantxa barruen. Bikote favorituenen artin dauen bikote bada Johan eta Lekek osatzen da bena. Johan Durangon behikusi zen, erritmo asko ipitxatze partiduari eta hori ebitau bidugu. Ez dakigu zelan nengo dugu, baina oso gogorra izango.
Bai, igula probetan nago die gaurro. Esa kortan on bi urte jota pareta jo ala tampos lehen gurin. Zelan desberdin ikusten gurengon ikusi genuen edo han Kanadazan velozia dit hori hemen beste
Edarto. Hane entzuten. Hane, hor, produzio laguntzaileren bat badaukazu ondoan, esagizu mesedez botila bat horrek hartzeko. Badaukak ez da? Bai, hemen da bat. Bat ekartzeko esagizu mesedez. Eskerrik asko. Bale, ederki. Hemen duzue gaurko lehenbiziko partidan jokatuko duten lau pilotariak. Ergiagak eta Ibarruzeak. Entzun berri duzuen bideo horretan, esan dute, bueno, badakigu ez garela favorito. Ez dakipa. Adostasunik ote dagoen, Ibon. Ez. Hori azken baten nik uste pixkat eurek presinio ikentzearen eitzen dabela, baina esan dugu muen, Aritz bera kantxan duenin, beti da favorito, baina gainera ikusitxe joanek, iesko finalien bertan, zelako papela iban, zelako papel borobile eta zelako partidue, nik uste dut favorito izela du daitu gara. ¿Quieres empezar con una viva? Sí, igual sí. Johan eta Lekerika ere askoren ahotan dira, Parandika eta López ere bai, eta beste bikote. Eta behar bada aurrekoetan baino gehiago saiatu dira orekaren bila. Bai, ez, azken baten inoz oreka falti huela esateban gentiek eta egixe esan bai, ez, partiduetan hori ikusitxe esan, azken baten pareja bat asko gehiago dagoenin, bera partidu apur bat maila galdu edo egule errez irabazteko aukeri egoten da. Baina, bueno, aurtengo honetan ikusteot, nahiko orekatu dauela, egule atzelari jotzaile bat edo domina aldaben bat, aurrelari ez olako jotzaile edo errematatzaile ez jarri dago, alrebezu bai, orduan hor aspektutik orekatu dauela esan honen. Lehen da biziko sakea, Johanek aterako du. Ibarluzeak esan dio nolatzuko pilota den, lehenbiziko hau. Honezkero, zeuen buruari esan diozue, eta hor asko gorenean daukaten hori zer da, ba? Bueno, hor alde batetik bizkarrean koskortxo bat dute, hori aurretik ere bai, mikroa jartzen diegu hor, eta, bueno, berritasunen bila, hor asko gorenean daukaten hori sentsore bada, eta horrek esaten digu pilotari bakoitza non kokatuta dagoen, eta gero erakutsi gali izango dugu bakoitzak zenbat sprint egiten dituen, zenbat metro, eta, bueno, beron mapa bat ere erakutsi gali izango dugu. Hori aurtengo berritasunetako bat. Tantoa
Arrosentzat. Pilota hori eramaterik ez du izan Lekerikak. Eta horre gauzak esan enbida, txapelketa hau, hasieratik jokua aparte balio erantzi hori topetan beti zen dela, ez? Pionerue, gauza barri topetan, urtien gauza barri bat edo bi edo hiru etorten die, eta aurteko honetan behitxu gauza barri bat, eta danot desietzen, zer nolako datuak eta zer nolako imagenak emongo da beno. Beste pilota bat aterako dute. Iazko txapeldunek. Nik uste Aritzek eta Jonek pilota por bat hoteltxu hau edo bajotxu hau topauko da bela. Jonek ondo erretzatzeratzen da bene pelotari bada, pelota motelaz ondo konpontzen da, eta fronto honetan azken baten errebeseko joko hori eta aldozu, eta horri baliatzera jongo di, ez? Aritzek pelota danekin jokatzen da ondo, ez dugu horrek pelota txarrik tegiz izan, baina nik uste azken baten eurek konbeniakuena baino, beti Euskal Isai eser etxakon konbeni, hori topetan pelota jogatako dago. Ega, opa, Johane, segi horreiga! Apaltxeagoa, nonbait, moteltxeagoa edo gutxiago arrotzen dena. Erkiagak egin du aukerak eta gaztearen begiradapen. Horkari ezin izan dio airerik endu. Aire! Venga, abajo! Atzera Johane. Corri! Venga, Liz! Labur geratu zaio, eta gora. Bana! Lehengoan ikusi genuen Durangoko Ezkurdi pilotalekuan jokatutako Aiala Ligeko finalean ikusi genuen. Zer nolako gatza dagoen Johanen errebesean bereziki sekulako abiadura ematen dio. Oso motiko pizkorra da. Eta hasieratik hasi da hori erakusten. Bai, egiz izan berari, ondo datorkion fronto bada, errebesedar hori erakusteko, eta txapelketa honetan zierre askotan ikusiko dominetan. Unai, solo! Bien, Unai! Oi! Otra aire, tranquilo! Shock! Eutxi, Lekerikak. Venga! Otra! Bien, Unai! Ondo Unai. Oi! Estoy, Ibar luzea. Oi! Tranquilo! Etxa! Dezente ibili behar izan du Lekerikak eta berak eman gero eta tantoa bukatu gainera. Ibar luzearen eskuinka da gatza hundirik gabea izan da. Ezker horma dezenterekin. Lekerikak pixka bat ibili beharra izan du. Pilota hori harrapatzeko, baina gero aukera xamarrekoa izan du eta honen eskuinean ere badaba gatza. Bai bada, eta Gernikeko horre partido bi jokatu hotxue ez lehiaketakuek, baina aurreko partido bi, eta egiz esan ikusi dugu, ustabe hori Unai indartzu eta gogotzu, eta asko transmititzen da ben Unai hori bueltan datorrela, eta egiz esan nahi neu desietana bera ikusteko bueltan bere maila gorenia. Mucho! Voy! Haide, libre otra! Bien Unai! Mucho! Amaika terditik Lekerika. Oiz no! Aritz sartu da, errebes ezatzera. Txok! Haide! Venga! Hormabikoa. Eldu eginda Johan. Eta berak bukatu gero. 3-1. Abiadurarik gabe sarean sartzera joan da hemen Erkiaga. Ez du lortu. Hankarinak ditu Johanek. Eta errazeldu da, eta gero dena alde zuela. Ez du barkatu Miarriztarrak. Bai, hori pelotie bizitzeko dau, eta era horretan erremataute tanto itxie zail dago. Ven un poco. Haide, libre! Bien! Zabaletik. Aire! Erki, Unai.
Eutsi Ibarluzeak. Aire! Venga, abajo! Sartu hori ere, Jonek. Aire! Abajo! Indarrean doa. Kontuz. Sekulako ziban eman dio. Sekulakoa. Venga, sí. Seguimos, así, Zer venga. nolako abiaduran irten den pilota hori Johanen saski motorretik. Gero, ezker ormaio duenean, gainera bat ere kontroli gabe, baina indarri karagarria ematen dio. Oiz, aire! Venga! Arrorro, goikolosak baliatuz. Eutsi Lekerikak. Erkiaga. Bueno, orain ere ezker ormaio eta zabalerantz. Zetorren alere sartzeko moduan heldu da. Ispastertarra. Eta badoazkie. Bost eta bat aurretik Johan eta Lekerika. Sardi, Gabon. Gernika rentzat egun berezia duzu gaurko, ez da? Oso, gaur egune harra. Eta gainera frontoian itzordu berezia Winter Series honen laugarren edizioaren hasiera. Hori da, gaur presentazioa eta leheneko partiduek. Gernikarra izan da, Gernikarraren alde. Bai, hola izan dira. Honek lekek eta urtezko dara jolazten hemen, eta afizioa sortu dara Gernikarren artien. Eta partidu gatsa da, baina leken alde gauz, bai. Momentuz aurretik doaz markagailuan. Jokoan nahi hazen bada kontuz. Honek edo zeitiko kapaz da, eta partidu nio maitut ez dago. Mi esker, Alex. Aide! Ale, mi esker. Bien, Unai! Ale Sardui. Kantaria. Naturen ibilbidearen amaieraren ateetan. Bueno, bigarren tantoa. Beste, Bai, horre... Kaso honetan Johan eberak eukidau, esku-eskuko pelotie, niko arazori barik hartzeko, baina ba. Hortxe uzue. Bai. Hori. Saskian harrapatu eta erasora pasatzeko azuen gainera. Bai. Garbia galdu du. 2-5. Luzegi. Venga, ahora, Johan, ahora, venga. Vamos. Venga, aviso, ¿qué? Bigarna. Ongi kendua. Aire! Erkiaga. Voy. Johan. Venga, levanta. Voy. Aire. Levanta. Bederatzi terditik, Johan. Ondo Ibarluzea. Lekerika. Biatzelaria Gerrebesez. Otra estás, tranquilo. Yo así, igual. Karrautxi nahirik. Pare-parean bihar dute kantonetan. Levanta. Aire. Johan sartu da eta errebote ingururaino etorri behar izan du Ibarluzeak. Asko arrotu gabe, baina atzera eutsi. Jonek eta hemen Saietxetik atzeratutakoa. Aurkariei pilota buruz gain pasatzea lortu du, baina Zabalera ies egin dio. Así. Bai, horre agintze joan da, egizizan, pelotakazoan eta bera horretik. Jonatzen zartute eta horra apur bat, nahi zen dago aldatu jokue, igul ez da ukizetan, ze agintzen egun eta horrek jokaldizek ez die errezak izan. Apur bat hoxe, nik ez uste hori puntu hoxe faltagola Johanei askotan, nik uste gu ondo zentraute, ondo doiela, joku
bere erara duten, eta momentu baten olako igula katz bat edo aukerak eta txar bat etxen dago, eta ba, ondinok bat, ba, hori ez, veteran isa falti esan like horrek gauzak. Baina, bueno, horrek laster kenduko txuta, aurretik karrera darba duketa. Ongi Lekerika eta ez Zinibar luzeak, 6-3 aurretik segitzen dute. Aldutxo Politari eutsi egiten diote, gutxi asko. Johanek eta Lekek. Bai, eta sentzazio segiz izanik ondo ikusetxua. Gizia sentzazioen topetan ibiltzen izen pelotarizek, bai, Johan bai Leke, bere lekuen egotie, bere partiduen sartute egotie, eta gizek ikuste egote era horretan, eta hori garrantzitzu da, gainera, batez beha, aritzen kontra bazagoz. Ikaina izan da, Lekerikaren azkenengo. Gora joan zaio hori! Unairi, 4-6. Libre esango zut atzien. Ikusten bazu, harrimeta atzilen nahi bazu itxi. Baina ondo, ondo zoi. Azteari aholkuak ematen, maixua. Ahora, venga. Venga, Ispastertarren sakea. Amarreta laurdenean kumpa. Ongi kendua hori ere. Lekerika. Aire! Venga. Unai, aire! Aire! Voy. Otra aire! Erreboterako utzi behar eta bigarnean. 5-6. Eta azkardoa. Bai, tantuek nahiko bizkordoie. Ztie pelotakaz askoko tantuek. Baina jokuen horre lehen abantaiatxo hartu dabe Johanek eta Leke, baina ez da golan nagusitxasun erakusten ez bataz besti. Pelota bataz bako txai bera ikomeniakon pelotiaz ikusten dago euren joku egeixataten da, baina momentuz oso parekatuta. Ikusi duzu hor epaileari begiratu diola Johanek. Hemen kantxan bi epaile dira, baina hirugarren bat ere bada, eta hori da berritasun bat. Hirugarren epaile bat ere bada. Irudiak ikusi eta kantxan gertatzen dena entzun ere egiten duena, askotan hotza lagungarri izaten da, ukitu du saskiaz, ez du lehenbizikoan izan da, ez da, bueno, bere kabuz erabakiak hartzeko gaitasuna duen hirugarren epaile bat bada, eta gure arituetako bat, Antion Alberdi arituko da horretan. Eta hori ere, pixkanaka findu beharko dugu, astez-aste. Bai. Eta gainera mikro bat ere izango du, eta bere erabakiaren berri hemengo zalei jakinaraziko dira. Bai, dano bat, apur bat espektatiba nahi azelako sistema hori zelan izango da, egiz esan, baina, bueno, gauza innovazioa politxe moten dago, eta ia gauko gaukeri ikusteko gaur edo, bere ekintzak. Beno, harrapatu dituzte, atos jaun Andre Jokados. Bien, Johan, venga. Venga, confía ahí, venga. 5-1 aurretik izan dira. Johan eta Lekerika, pixkanaka aldea osorik jandiete. Leke. Aire! Erreboterako utzi behar, Biok. Barrura. Lekerika. Johan. Zaietxetik ez du lortu. Ibar luzea buruz gain pasatzerik. Baina tantoa beraientzat izan da alere eskura etorri zaio. Bai. Hor bat igu luzetun bihar izan dago hor, eta hor asko luzetzen nien, gatxa izaten da pelotia gatzie, horrek... Hain behartu eta sartu dute da. Bueno,
Bueno, ez horren ez egin, oinen errepikapenien, ez, sartzeko. Errepikapenien. Aurretik dira berriz ere. Johan eta Lekerika. Adelante. Aire, Goizno. Venga, abajo. Ordoiazko. Venga, barrutik. Seiterditik. Barrura Barrura Erkiagak. Venga, tu. Ondo, Lekerika. Aire, Bixok. Ondo. Eta berak bokatu gainera. Bikain. Hor. Neurri horretan eskuinez hartzen baldin badu. Aurkariak dantzan jartzeko gaitasuna dauka. Gatza handia dago esku horretan. Eta Gorka Iraizoz du ondoan, Anek. Gorka Iraizoz, Gabon. Kaixo, Gabon. Nolatan zu hemen gaur Gernikako frontoian? Bueno, gaur estrena pasa hemen Gernikan, egun zoragarria gaur urrikon, eta bueno ere, Gernikarekin txosnan egon, lagundu, azkenean egun oso hemen pasa, taldearekin, eta posik, azkenean, hemen frontoian amaitu, Zer iruditu zaizu, lehenengo aldi alduzu hemen Gernikako frontoi honetan? Bai, lehenbiziz etorria gaur, eta oso polita, eta showa, eta nola gauen dela antolatuta, berriz etotzeko gogokin, azkenean, posik etotzen zara, espektakula ikusten. Beltzak, arroxak, kantxan, nor nagusituko da, zuk ze itxura hartzen diozu Gorka? Ez dakit, Lekerikara egin ez etxekoa da, eta orduan, behintzat, hemen zoranik Gernikara egon da, etxeko batekin ez fungo gare. Mila esker Gorka, jarraitu partidaz gozatzen. Eskerkako zuei. Gorka Iraizotz Atletikeko atezain izan urte askoan. Eta nafarra, baina Gernikarra etxekotzat duena, beste urte ez dira alberri pasa. Bai. Beno, harrapatu egin dituzte, baina berriz ere bi tantoren abantailatxoa. Bai. Pelotan dago, momentu sortxe ikusten da desberdintasune, pelota bizixau daukie Lekerikak eta Johanek, eta horre eurek gaietzen di, Lekeren baskuma indartzu horretaz eta Johanen abiadura horraz, eta bestalde aritzek eta Jonek pelota moteltxo dauke, joku apur bat kontrolpien eukitzeko, bizio ondo etorteakoen pelotia dalako, eta hortxe daukakue, momentuz oso parekatue. Johanek aterako usakea. Badoa Miarriztarra. Laburgeratu zaio eta eramaterik ez. Zazpi eta 8. Pousse-le, c'est pour le but. Ne fais même pas ça encore. Allez, pousse-le. Lengoan Durangon gaur Gernikan. Johan. Venga, sinon tu vas à l'ancho, mais tu fais pas cette merde là. Desberdinak pilotaleku bata eta bestea. Pilotalekua eta jokoa. Bai, egiz izan Durangon abiadura hundiko partidu ikusi gendun, ziztu bizien oien pelotie, hemen fonto edarra hau, fonto luzie eta apur bat pelota geixa jartzeko edo erreza jartzeko aukeri emotetzu, bestalde utzune geixa kurritzeko bebai, horrek gaku bebai, baina bai, joko desberdin ikusten da. Aire! Amabitik errebesez, Lekerika. Gol! Bishop! Unai otra, venga! Ondo Ibar luzea. Mucho Unai! Aire! Lekerika, amabitik errebesez. Aire! Erkiaga sartu da. Venga!
Ormabikoa. Ez da bat ere zabaleratu, Johanena erremate dotorea eta bigarrena badu. Johanek kontra erasoan pipareta zegina. Erkiagaren erremate alamoduzkoak baliatuz. Sarean sartzen trebea da Erkiaga, baina orain arte pipareta jotzea erabaki duenetan bere burua saldu besterik ez du egin. Bai, ez dugu askotan txarto erremetetan ikusten aritz, baina gaurko honetan momentuz bi erremate horrek Johanek bisek atrapautzaz eta gero berak tanto egin. Voy, muy bien. Ahí, Bishop. Venga, Unai! Eskuinez, Lekerika. Voy. Erki jarri du. Ongi, Ibar luzea. Venga, otro aire, libre! Lasai! Mesure! Erkiaga. Venga. Voy! Eta berriz ere labur geratu zaio eta erreboteari neurri hartu ezin da dabil. Bai, apur bat nik ez dakit, Durengon ezien bape gustora ibili, ezen leku etopetan, eta ez dakit horretzen zentazini duken zata horrek nahik apur bat errebotien geratzen dagoela pelotie eta eskuteko horren beste aurrera. Baina, bai, ezin leku etopelte dabil. Etxian pipareta jotzera joan da, baina orain ere laburregi geratu zaio. Bai, eta ez dago laburrago intzat. Eta hiru baditu segida xamarrean. Bai. Horrelaxe, eizki neurtuak. Erkiaga. Traskian bila. Eurena. Bai, bardina. Ez dakit peloti apurtu dan eta horregaitxik aldatu daben edo aldatzi epintza daben, baina bai eurena atati epintza daben. Bizixiaz ibiltzeko estrategizia aldaketa hartu dabe. Venga, bicho, ¿qué? Voy. Venga. Barruti. Aire. Barrura. Abajo. Atzera Johanek. Pilota zaila sartu du Ibar luzeak. Otra igual. Aire. Hori ere bai. Aire. Johan. Sigue abajo. Ematen lapurtarra. Erkiaga errebotean. Leke. Tartzeko agindu dio Johanek. Erkiaga bien tartera. Bikaina! Jo! Zeinen Erki jogu zubira. Bai, egiz esan da. Hori unai ziztu bizizien jundala, jakin da horre hartu da momentu noiz bota bitzala. Segiduen jundana baina alanda guztide, ez dutzen mondenpora egeltzeko. Zelako boti eraitzan aritzek. Aizuki egindako errematea. Hartuaz batera junda, baina ezin heldu. Jauzi galanta egindu, baina ez da aski izan. Voy. Bederatzina. Barru. Venga, estás. Mucho, Unai. Hor punpagora nongileke. Ponte. Venga, ahí tienes. No. Hemen protestaren bat egin du. Aurkarietakoren batek eta... Bien. Aritz, azterra ikusi dugu. Bai. Venga, ahora, muy bien, vamos, venga. Izanek protesta hori nahi ditutu eta ben aritzeko esker paretien. Hablando así. Eta aritzeri txako guztau. Si no entro, vale, venga. Iketeto bai guztabolako ia. Venga, Aritz, va. Ez dago.
ez da bitutzen. Eta txako guztau... Zaio gustatu ez, lehenkoan Durangon oso zakartuta ikusi genuen. Bai. ¡Ea los dos! Barandikaren eta Lopezen aurkako finalen bien. ¡Voy! ¡Mucho nahi! ¡Voy! Atzera lekerikak eutxi behar luzea. ¡Aire! ¡Otra igual! ¡Yo! ¡Voy! Ez aderra. ¡Venga! Erreboterako utzi eta ongi. ¡Venga! Sartu izan balu dena alde, baina erraza etzen. ¡Venga, seguir! Indarrean zijoan. ¡Cuando pueda! Palaster sartu behar izan du. Ezin Johane. Amarna den airean. Lehen da biziko joko honetan. Aukera guztiak zabal-zabalik. Venga, venga! Bai, osartu bagan, aukera guken. Baina abiadura motza aritzek eta ez da izen erretza hori sartzie. Indarrean atzera errebesez. Eta lortu du helburua. Abiaduraren bidez lortutako tantoa. 11 eta 10. Vale, pero si queda atrás. Orain arte biparetaz saiatu denetan, bietan ere, Erkiagaren biparetei erantzunez eta dena alde zuela. Joan izan du Ormabikora, bestela, saietxetik eta indarrean diar. Bai, berak baliabide hori dauke. Abiadura ondixo gotatu dau, bai, hainketara, apurba mugidu, ontsi atzeko paretara, ontsi hainketara. Eta oso estrategisa nik uste ona dala hartzen da bena. Asko arrez gau harik hori erabili. Eta berriz ere, bai, honetan baino laburra geratu zaio. Eta hortxe daukate. Bai. Hortxe daukate zuloa. Bai, hiru lau tanto egin da bera horretan. Laugarrena dau. Bai. Eta atzeko paretien ez da txula joten da bela, edo horre bebeien joten da bela rebotien pelotiek, hor normalien geratu itxen da, baina hau, behatzi kuadro arte, zortzi arte urten dau. Normalien behintzet eruteko pelotia izen da ondo kokatu espero, baina estabil errebotien ondo kokatu. Amaikana! ¡Aupa, Johamiga! Segui hor! Venga, bicho! Echan, ¡Aire! ¡Mucho! Ormabikoa. Eta tantoa oraingoan bai. Asko behartu du. Ezkerreskua sarean jarrita. Nola baita alegindu da, alere gora joan da, baina ordurako ebatzia zuten epaile. Bueno, lehen da biziko aldiz aurretik. Arroxak. Ahora, seguimos, Txistu egin du epaileak. Eta berriz ere bai, oraingoan sakea luzegia izan baita. ¡Aupa, Johan, venga! Muy bien, anda, seguimos, venga. Una más, Venga. Venga, ya, aupa, Johan. Venga, Gatu bari ganin betan, unai bere bikoteari. Gernikako jaialai pilotalekua, mukuru betea. ¿Qué? Urriko azken asteleenean. Aire! Venga! Mila lagun etorriak izango diren. ¡Dale! 2000. Venga, hor! Barru, libre! Pilotalekuan. Tranquilo, libre! Eta beste ehunka batzuk. Voy! Etorriko lirateke geratuak. Ibar luzea gutxe egindakoa, oraingo hau, amabina. Alere, hause izan da, Jone galdu duen lehenbiziko pilota. Bai, izata juna, honesto, zu askotan ikusten holan pelota erretzak galtzen, oso pelotari atzelari seguru da.
baina kasu honetan, esku-eskuko peloti ezin zen dago kaskixen zartu. Eskuinez sartu ez duen beste bat ere galdutzat zenbaziteken behar bada. Bai. Venga, ven aquí. Aire. Venga, va. Aire. Orain pilota zaila sartu du. Sale, sale. Venga, Johan. Si no. Barrura Johan indarrean. ¡Gol! Venga, otra igual, va. Está en el ancho, arriba. ¡Sartu! Erkiaga. ¡Solo! Ondo, leke. ¡Voy! Venga. Tranquilo, tranquilo. Pumpagoran, Erki, Gernikarra, Ibar luzea, eskumaz. Eta gora! Lekerik abiskaba lekuz kanpo harrapatua zuela ohartu denean. Vamos, Unai, vamos! Eman egin nahi izan dio. Bai. Eta kontrol pixkaba galdu du. Bai, Igarriako posturan bai, apur bate behartu indago ixe pasetera, apur bate gehitzea emotera, eta gora joako. Hortxe duzue. 13 eta 12. Venga, opa, Johan, venga. Venga, txapelun. Garrantzia handiko tantoak dira hauek. Venga, Unai! Aire, aire! Venga. Oiz, no, tranquilo! Barrura Erkiagak, jarrita dago leke. Guarda, venga, ahí. Otra, tranquilo. Esteban. Venga, ven. Eta luzatu galanta eman dio gorputzari, baina ez da aski izan. Hor egundoko arriskua dauka Erkiak. Horretan baixurik handiena da, orain ere aurrean jagia eginarazi eta begira. Bai, txako asko falta izen, baina. Azkenean dena. Bai. 13. 5 eta bat irabazten hasi dira. Atxeden hartu dutenean 8 eta 6 ziren aurretik. Orain elkarri bitantoren alderik atera ezinik. Erki moztua, aurretik dira Erkiaga eta Ibar luzea. Erkiagak 10 egindako, dagoeneko. Venga. Venga. Erra. Aupa, Johan, venga. Bai, ez da, olako zaizala zaie beuki Johanek sartzeko, xaitxin ikustope bai hori. Amor hori. Ezker Orman sartzerako. Bai. Ukitu du pilota, baina sartzen ez du asmatu. Orain berak aukera eta ongi. 14. Lemiziko berdinketa banna joan dira. Gero 5 eta bat. 6, bederatzina eta orain 11, eta 14. 15 berdinketarik. Ez da hemen jokoa irabazteko 15 egin beharra dago. Birikoteetako zeinek erdiesten duen hori. Sake ederra. Johan. Errebeskaba bikaina. Oso ondo, Erkiaga, Pumpagoran lekerika, Ormabikoa, ez da zabaleratu. Erdira, lekek sartu eta atzeratu, ondo Ibar luzea. Johanek eskatu egin dio, Barrura. Ibar luzea, Erki, zenolako tentsioa dagoen. Lekerika eskuinez amarretik.
Ezker Orman sartu nahirik, Erki ordea Jon. Eta lehendabiziko jokoa Erkiagarentzat eta Ibar Luzearentzat. Lan asko eginda azkenean, 208 pilotaka da. Hasieran tantoak labur joan dira, baina gerora asko landutako puntua aurrera atzelariarekin. Orain txartuko dugu, prest gaude, bai, lankideok, bai. Jon, beti gora egin duzue partida aurrera joan denean. Bai, ez gau ondo hasi. Hasian izkue lau bateko partziala edo, ez gau onkomodo. Bueno, gero geure pelotiaz be igustanto batzuk, eta ja besti bizitxuan erabakigu besti hartzi, aritz begeitzaz hartzeko jokun eta bera betantu gehitzeko. Oso sendo ikusi zaitu guatzeko kuadro hauetan. Bai, hasieran pelota motelaz gustora ebilinaz, gero parea faio itxuaz, baina bueno, pelota bizitxaz be, aritz abile asko laguntzen da, ezkertzen da hori. Zein da zuen asmoa, bigarren seterako? Pentsauen bikeu ez, peloti bizi da, aritzi tantu gehitzen da bil, ozake, seguramente olentxe jarretxukeu. Zorte hon, Jon. Eskerrik asko. Pare bat galdu ditut, esan du bai bi zenbatu izkiogu galdutakotzat. Erkiagak 10 egin eta bakarra galdu, berak erabakitako tantoetan 191 alde atzean. 3 errebotean 2 errestoan egindako tantoak beste 2. Johanek berriz 8 egin eta 2 galdu, 190 alde. Atzean erdiak, 4. Iparetaz 2, biak ere kontra erasoan. Eta errestoan beste 2. Oso estua izan da lehenbiziko joko hau. Bai. Ez 14 bakarrik aurretik lehenbiziko berdinketa panakoa izan da, gero bigarrena lortzea pixka bat kosta zaie, baina handik aurrera 6 eta gero 9, 10, 11, 12, 13, eta azken tanto hori Arrosentzat. Eta Jonek kriston tanto jokatu dau, aritzep amaitxu danien zesti altzagotza, meritxo handixein daue tantu eitxeko, defentzako lan ikeragarrixe, eta aukeri eukida momentuen, atzeko paretien, peloti erdilde jarri, Johanek rebotien zeruteko moduen. Jon ondo ikusiot, hasiera batetik, beti esan dugun ez, aritzeaz jokatzie, presio puntu hori daukezu, bera da izarra handixe, beraz beti normalien bera da favoritue, horrek presio puntu bat ekarten dau, eta zanen bida, Jon, lehenko zati honetan oso ondo ikusi gogula. Erkiagarekin jokatzeak hori ere badu, aurkia eta ifrantzua biak ditu. Pilotaririk, aurrelaririk oberenarekin jokatzeak, gorenera heltzeko aukerak ere ematen ditu, baina aldi berean presioa ere handiagoa da. Hori da, bai. Iaz, jokatu eta irabazi egin zuten, aurten beraiek saiatzen ari dira. Presio hori besterengan usteko. Biek esan dute. Ez gara favorito. Baina pilotazaleak adituak apenas bat datozen irudipen horrekin. Sakea Erkiagaren esku. Vamos, vamos. Ahora. Venga. Gaur funtzio bikoitza da. Ondoren ikusi ahal izango duzue beste partida. Goitia eta Del Rio Urreistiren eta Gorkaren aurka. Atzera Erkiagak. Lekerika. Gaire. Venga. Baru.
barrura, Aritzek. Aire, sartu! Venga, una aire! Erki barluzea. Aire, aire! Kutxo una! Sartu! Punpagoran sartu. Ormabikoa, orain ere ez du bukatu. Baina orain honetan kontra erasoan. Ez da infini-bili lapurtarra. Bai, erregalo Aritzek esku-eskuen emotza, errez heldu da, zeuken larreirik arriskatu biherrik Ormabiko botateko, baina hor oparixe. Bai, opari handia, hor Erkiaga mugarria bezala geratua zen, geldirik. Zeukan hainbesteko arriskurik hartu beharrik. Baina tolarri batean jokatzen du Johanek eta hor ez du asmatu. Beste Ormabiko bat. Hau bai. Orain artekoetan ez du asmatu, biparetaz, baina alere ez da buikaratu. Bai, gero Aritzek erremateten da beneran, ja behin bizitzen azten da nine pelotie, era horretako errematiek asko efektibo hau edia, azken baten segiduen zabaltzen da, eta ja bizitzu da nien ikusi jo dutzau errematea hobiek eitxe. Venga, bicho, gae! Txeu! Venga! Beste Ormabiko bat, hau ere ikuskarria. 3 eta huts. Kanto honetan, erabat Ormabikoan, ari da. Lehen bizikoan ez du asmatu, ondorengo bietan bai. Pilota bizitu da. Eta Erkiaga Anterorenak egiten orain. Venga, Johan! Venga, Unai, venga! Aire! Erki barluzea. Aire! Venga! Ederki Markinar gaztea. Oso sendo jokatzen, bi galdutako, hau egin duen laugarrena izan da, aurreko jokoko 15 erabakigarrian oso ongi eutxi dio, eta orain behira. Zeinen ongi luzatu duen. Venga! Korrak. Venga, vamos! Bai, hobeto zilik jarri, peloti. Venga, ven! Bikain, Jon. Libre! Venga, ahora, los dos! ¡Voy! Venga, Unai. Libre. Aire. Venga. ¡Voy! ¡Pues no! ¡Voy! Rebotea Johanentzat. Venga, arriba! Aire, Sino. Aire, Johan. Y levanta un poquito. Ormabiko aurrundik ikuskarria. Aritzek berak sinatzeko modukoa. Nondik egin duen, Bai, oso atzetik eta zatza zupe botatezu horti, neupe bota bitzu, eta zerlako edarko zabaldu deitzan. Bauke, berak Johan berez badauke kualitadiek oso kompletu da, oso betie errematetan dodaki, kunbibe poltxe dauke, errebesa karagarrixe, baina errematetan dodaki eta bera zentzazinoi bere leku eta opeten da benin eta bere jokuen sartzeko hori zentzazinioekin dauken pelotari bat izaki, bai badauke horrako potateko ahalmena. Venga, biso! Aire! Aire, Johan! Venga! Ondo. Voiz no! Utsu nahi! Punpagoran, Erki lekerika. Aire!
Eta errebeskadak ezker horman gora alde egin dio Markinarrari. 2-4. Ai, gau, zeu. Beno, aurten Interseriesean parte hartuko duzu berriro. Bai, gogotu ja jokatzen hasteko, aurre urtin inbiditza pioa pasaute, eta ber, zelan doien. Datorren astean izango da zure txanda, eta injustu ere Urruti eta Baske izango dituzu aurkari. Bai, ni beto final bat dala, bizontzape, gero taldin beste bi pareja oso gogor delkoz, gaur ikusten gauza modun, hasi que hori partidu oso garrantzitu izango da. Jon, ikusten ari garen partida honi zetan kera hartzen diozu? Bueno, neuri guztau erkiaga eta itxat, aparte launa erkiaga eta guen kantxa momentu bagotxin, favoritu da. Eta bueno, leure gehizan oso ondo, apurrate bilurrez hartzen da. Ba, ikusiko dugu zer gertatzen den partida honetan, eta datorren astean zeuen partidan. Eskerrik asko, Jon. Bale, eskerrik asko zeuei. Bilurrez hartzen dabe. Halere, gaur ikusi duzue, 8 bikoteen aurkezpena egin dute, eta 16 pilotariak hemen dira gaur. Eta garai bateko hainbat zestalari handi ere bai, remen ikusi dugu lehen, irudi batean Felix ere hor da. Tomas Goioana ere ikusi eta elkarrezketatu dugu, eta beste hainbat ere izango dira. Aide, Unai, aide! Aire, Aritz! Aire! Venga! Solo, solo! Venga, campeón, venga! No! Barrura, Johanek. Venga, aire, aire! Dale! Dale! Indarrean. Aire! Venga, ahora. Johan. Sekulako alegina egiten du pilotaka bakoitzean. Dana zenbatetzen. Eta batzuei eusibie, baina ez da erraza, abiadura horretan duan pilota saskian errenditzea. Horre gainera horratzeko zuluen zau ezenien atzeko pareta norberan albuen eta bilurre motna horrepe. Eta bai, horre pelota horrek gainera eskerparetien, horre eskerparetien botiek joten da. Bea, una más, da! Erra izan da. Bai. 3-5. Ordu Aritzek, errebestez atzera. Sale, venga! Dentro! Aire! Tiro! Aire! Gordoie! Venga, Aritz, paru! Hormabikoa. Arrapatu eta gurutzatu eta tanto. Berriz ere bere burua saldu du Erkiaga Hormabikoan. Eta Johanek eskuinez angelu hondiarekin jotakoa, ezker hormatik hainbesteko angeluarekin datozenak ez dira errazak izaten. Hemen duzue. Bai, azken baten jartzeko denborarik ere ez dio eman, Bai, hori da, ez, horra abiadura eta angulu emotza atropeietera junda eta lortu dugu bere nahia. Venga, está muy bien, Johan, andas muy bien. Pasa. Sí, venga, vamos. Venga, Johan, opa. Lehenbizikoa. Aizaketik egiz izan, bisepen nahiko ondo da bize aurrelari bisek ez dugu ikusi errestuen tantorik usteot. Venga, biso! Aire, Unai, aire! Bina dituzte errestuan egia. Atzeko partin, bai. Dale, Aritz! Bila doa Johan, Hormabikoa, harrapatu eta moztu. Odolkiak ordainetan, aurreko tantoan. Erremate alamoduzkoa ederki baliatu Johanek, eta orain beste aldera.
6-4. Bai, eta horre, leke bere jarraitzaileena urratu da horra apur bat, eta ontxe ustot ikusiko gule, eskuaz, izan dutze, gora, venga, animau, behar dugu eta leke kru, ezagun hori, asko esan dugu, asko transmititzen dugu, kantxari lotura asko topeten dugu, publikoagaz leke berak, eta hori bihar dabe, bai, tanto biko desabantai hau belti emon, eta zeta irabazi, eta desenpatera heltzen badia. Bertako semea da. Lekerika. Oso konexio hona dauka hemen gozaleekin. Alde nahi ditu. 5-6. Johanen aita duzue hor irudien eskuinaldean. Lehengoan aita eta ondokoa ama omen. Lehengoan seme biek elkarrekin jokatu zuten finala eta doi baina galdu. Gaur seme biak kantxan. Partida batean bata eta bestea. Honen ondoren, esan dizuegu, Goitia eta Del Rio eta Urreisti eta Gorka ikusi ahal izango ditugula. Sake errestoan egindako 3. Orotara 15 egindako erkiakak. Hor saietxetik, bien tartera. Venga, segi, rapa Johan. Venga, Venga, apa, Johan. Venga, Bishok. Venga, Zabaldu. Venga. Saietxetik berriz ere, orain atzera. Lekerikak. Eskuina. Amarter dira, orain errebotea Johanentzat. Ederra benetan. Bai. Badauko, Johan behin jartzen dadien errebote darra duke. Eta orain hobeto ari da neurri hartzen. Bai. Eta pur bat hartzen igula, esan dautu goi, Fonto Barrire, Ostabe Gernikera lehenoko partidu niok igul. Ostabe itxeko, neurri azken baten Gernike, frontoi normaletatik apur 2 metro gehiago dauko, bere zitxasune dauko horrek. Eta jartzeko gonda, baina, bueno, behinen jartzen dadien, behi badauke ala hortipe bai, eta aprobetxo ben bidau. Aire! Berriro! Aire! Venga! Johan. Dale! Venga! Oiz, no, tranquilo! Si no! Venga, Erki, pumpa horan. Aire! Musu nahi! Aire! Musu hori! Zeu! Venga! Horma bikoa, txapara! Ados jaun Andreo Gados! Jokoaren bilakaerak badu lehenbizikoaren antzpixka bat. Lehenbizikoan posteta bat irabazten hasi dira Johan eta Lekerika harrapatu egin dituzte. Eta bigarren honetan berriz 4-1 eta 5-2 aurretik izan dira. Arroxak eta zazpine berdintzean lortu dute. Bai, orotara nahiko partido orekatu doi, bardin dute. Momentu egitzen dabe, eta kada batzuk bikote batek, gero bestiek bardintzie lortzen dau, eta egiz izan partidu horra eta orekatu ikusten gabiz. 300 eta 12 pilotak. Ondo Erkiaga. Guztiz. Guztiz aportu pelotie. Horixe, apurtu. Irudia erakutsiko dizuegu. Eroseago. Baina guztiz, egiz izango dut, esto sekulo peloti horren beste apurtzen. Kanpoko narrua apurtu edo holalako pasau die. Baina, holan, errementetie guztiz peloti ez txate sekulo
Begira, larrua erabat ebaki eta ia guztiz libratzeraino. Ia, Bai. Gutxoren falta geratu da. Begira. Hor larrualdi bat baino gehiago izaten ditu, baina kanpoko hori. Begira, pilota egan doala ere ikusten da. Bai, ulertu, baina ez dut dure jogurra galtza. Hone, pitantu keukepioz. Zortzi eta zazpi. Hemen buelta eskatzen ari ziren. Jokuek esaten dau, nik beti danik errementeten bada, gradu horretara apurtzen bada, apur bat apurtzen bada inoz pasaten da peloti, apur bat apurtu eta otzien bebai, zaparran entzun etxezu apur bat, puntada batzuk apurte daukela, orduan jokuek jarraitu itxeno, baina ja gradu horretara apurtzen bada peloti, pelota berez tantu egeratu eta pelota barrexaz. Hemen 8 eman diete, eta 3. epaileak ere ez du bestelako ebazpenik eman. Hemen txaldean alboan daukagu Iñaki Osa Goikoetxea. Iñaki, Gabon. Gabon. Horrelakoetan pilota horrela apurtzen denean zer egiten da edo zer egin behar da? Bueno, normalian jokatzen jarraitu berda, tantoa bukatu arte, bai izan dela ia bigarren arruatea dela, baina jarraitu berda jokatzen eta ikusi datez, erkeak eta indute tanto eta behar jaitu jokatzen zaie tantoa. Iñaki, aurten berrikuntzekin dator Winter Seriesa. Barkatu? Berrikuntzekin datorrela Winter Seriesa hau. Berrikuntza, gaztetasuna, barreko epaileare badaukagu, orduan gauza ezberdin asko dauzkagu, eta bueno, espero dugu ona izateko kirolarentzat. Eta favorito asko ere bai, ez da? 2 bikote edo 3. bat ere sartzen du jendeak. Bueno, favorituan nik esango duke, bai Erkiaga eta Ibar Luzea izan daitekela, baita ere ligako txapelduna López eta Barandika, baina bueno, badaude beste bikote batzu, Johan eta Unai bezala, favorito bezala daudela, baina baita ere beste bikote batzuk auken asko dauzkatena, txapela irabazteko. Eskerrik asko, Iñaki. Bale, zuei. Favorito izate hori Barka Xabier kantxan erakutsi beharko dute. Bai noski. Izenak soilik ez ditu partidak irabazten. Bai noski. Iñaki Osa Goikoetxea, gaur egun Aialai enpresan diarduena, eta hemen zaleak lehen aipatu dugu gehienak lekerikaren aldekoak eta zale asko txistuka epaileen ebazpenarekin adostasunik ez eta Antion Alberdi 3. epailea hemen gertu daukagu eta Antionek esan digu hori epaileen interpretazioaren arabera. Bai, egiz izan hor barreak ez dauke, ez da gauza bat da, zelan interpretatzen ez da gauza bat, objektibu edo ez, nik beti, esate dut, gradu horretara apurtu eskero pelotie, normalien pelota. Gaina hor arriskua ere badago. Bai. Geratu eta pelota barri batez, joku ez da betantu errepikatu berez, baina, bueno, erabaki hori hartu dabe eta... Otra, venga! ¡Una, Lucho! ¡Tiro! Ven, un poco. Gora! Gisa berean galdu duen bigarrena du denera 4 galdutako Ibar Luzea. Elmo, pelota, ¿qué? Zortzina! Quedan unos 108 si quieres. Venga. Estamos esta. Vale, bien, venga, vamos ahí. Dale. Venga, gracias. Vamos, Johan, Hor duzu errepikaturik. Una sorti, Arit. Ya, metemos otro. Vamos ahí, venga. Eunda zortzi. Venga, topao. Sin miedo, ahí, venga. Bai, granboi behitute pelota bizizia. Venga, ahora, Johan, venga, ahora. Eunda 6 eta eunda zortzikoak dituzte saskian. Venga, ven un poco. Pilotaleku luzea da hau eta beti pilota biziagoak eskatzen ditu horrek. Venga, bien, Unai.
Ezker Orban ederki jarri hau, 9-8. Estu doaz hemen gauzak, lehenbiziko jokoan ere bai eta. Busca! Venga, torri pixkat! Voy! Aire! Dale! Ven! Venga! Ja, ven Johan! Aire, bai zino, bai! Jij doet nahi! Topo Arit! Aire! Eskuinez, Lekerika. Duia! Moztu. Ondo, pilota zaila sartu du Johanek. Oi, venga Unai! Aire! Bien! Sale, Arit! Busca! Erreboterako utzi dute. 10-etik, Barrura, Erkiagak. Ibar luzea. Arriba! Eraman. Zeu, bagarri! Solo! Mucho! Ikain defentsan, Lekerika. Atzera Gernikarrak. Johanek bueltan lortu du. Aurretik jauzi eginda ezin izan du, baina bueltan erreboteatu du. Beste errebote bat, Barrura, Erkiaga. Eta hemen ez batak eta ez besteak. Ondo landutako tantoa. Bai, lan asko inde Arrosek, tanto itxeko. Bestiek beti gondi horre pelota gatxak eruten. Baina azkenien atzeko zulugo ustune hori aprobetxoite, lortu da betan pretxu. Hau, zaila sartu du Johanek. Benetan be. Eta gero behin eta berriz atzera. Apa, Johan, vengai! Hirugarrena erantzunik gabe geratu da. Johan! Eta, tanto. Errebesez. Ez du arrotu. Azpitik zijoan pilota hori. Ezker Orma ukitu duenean. Sekulako zizuan Zabaleran zariatu da. Hemen duzue. Uno más, Venga, Arite. Hablando, Johan. Fuerte puska batekin egindako tantoa. Venga. Errosakea. Lekerika. Eta orain honetan Ezker Orma jo izanak ez dio lagundu Lekerikari. Orain hurrengo tantoan Johani bezala. Ezker Orma jotzen duenean loteria izaten da. Bai, hor ja gauza bada, bebeien jotezun Ezker Ormie, horre hain judei, gule pelotie, kantxa barruen boti-motie lortzen zu, baina kaso honetan ja arrotute joten mozu Ezker Ormie, ja aukera asko kanpora gutera. Hemen errematerako aukera ikusi du Johanek, Lekek ere alaxe esan dio aire. Sartzeko azuen, eta sartu izan balu. Dena alde, baina guzpaiaz jo du pilota. Aserre bere buruaz, Johan. 12-9. Horrek, momentu honetan ondako utzek oso garestidaz da probat horre zentraun dira be. Venga, biso va.
aire, voy. Mucho. Erki Lekerika. Voy. Ponte. Sale. Sale, gora. Aire. Venga. Zoragarria benetan. Zulo handia zeukan. Bata aurkariak, bata zabalean, eta besteari berriz. Ez zion denborarik eman nahi, eta horixe da txapagaina. Bai, eta gainera gainien, bota dago, Oine bigarren zati honetan aritze erremate, hobeto errematetan ikusten gabiz, bere maixotasun hori ataraten dabil. 19 egindako. Beitz, edarra di. Pilotakadak, 348. Tanto asko di, meretzi tanto egindako. Ixo va. Va, Erit. Aire, si no. Corri. Ibar luzea. Zintzo asko lanean. Zintzo eta fin. Dale, Erit. Artez diardu. Markinarrak. Biladoa Johan. Pumpagoran sartu. Ñakoa. Eta txapara joan altzaio. Bai. Txapapera zango neban. Ongi joan da bila. Bai. Ongi saskiratu du. Baina gero presakan txen behar bada jaurtia. Bai. Bizkor botatera modu junda. Existien moduen eta ez dago ondoa justau. 14 eta 9. Tanto bakarraren faltan dira Erkiaga eta Ibarluzea. 3. edizioaren irabazleak. Gaurko partida irabaztutik. Erki ateratakoa. Irabaztea da garrantzitsuena, baina 2 eta huts. Irabaztea, askoz ere hobe. Atzera Johanek, ondo Jon. Eta gero berak bukatu nahi izan du partida. Ormabikoz, ez zaio nahi bezala irten, 10 eta 14. Bai, horre atzera bota partido guztia ibilide, defentzan lan hona itxen eta atzeko zulue azteintzen eta berat esan daun dupe, apur bate horrek kuadroa laixetan apur bat nahi ote parte hartu. Engainatu egindu, baina... Tanto esan dio Lekerikak Johani. Ea bada, hau egitea lortzen duten. Erki Ibarluzea. Ez du bukatu. Bueno, bai, bukatu du. Pasatu eginda, Johan. Errebes zahal egindu da, baina ies egin dio pilotak. Lehen da biziko jokoa ez zinestuagoa izan da. 15 eta 14 irabazi dute Erkiagak eta Ibarluzeak 9, 10, 11, 12, 13 eta 14 eta 14 joan eta gero bigarren honetan 7 berdintzea lortu dute, 8 ere joan dira, baina azkenean garaipena 15 eta 10, beraz 2 joko eta huts irabazi dute Erkiagak eta Ibarluzeak. Elkarrizketa setera joango dira orain protagonistak, hor dituzu irabazleak. Hoi bezala, igo gailuan joango dira. Zaleen artetik pasatu eta gero. Gordoaz, Laurak. Irabazleak Irribarretxu. Lekerikak galduta ere ez du animo faltarik, baina herritarren aurrean gaur bederen irabazterik ez du izan Unaik.
eta iazko txapeldunek erakutsi dabe, ondiok zer iso, euren hautagaitza erakutsi dabe, favorito ez iziela esate, baina gaur ikusi hasi gaitxik, ez? Berez oso bikote beti eta kompletu da, aritzitzako Jon oso zagero bikaine da fronto honetan batez be, erretz heltzen datzeko kuadruetara, kontrola hundixagaz, pelota gitxi faiagoaz, eta horrek eraitxetza, berak aukerako pelotazko eukitxi, eta gaurko kasuen modu, tanto pilo bat eitxi, ez? Orduan, argi da, favorituen artien, favorito hundixenak espadie, eure dizela. Denok genekien aurten ere oso kontuan hartu beharreko bikotea izango zela hau, eta lehenbiziko partidatik, lehenbiziko jardunalditik erakutsi dute alaxe izango direla. Berehala abiatuko dira igogailuan pilotariak, baina dagoeneko bigarren jardunaldiari begirada bat egiteko moduan gara. Onats datorren asteleenekoa. Alde batetik Urrutia eta Baske, bestetik Olaran eta Zabala. Eta ordoaz, Aritz eta Jon igogailuan gora, ea zer dioten. Edo zerbait dioten. Hor ere badugu kameratxo bat, isilik arrabatu ditugu. Neupadak entzunez. Piskat. Gora torrena. Badoaz, elkarrizketa setera. Eta segituan harrapatuko ditu Ane Muruamendiarazek eta elkarrizketen ondoren estatistikak berritasun dezenteekin. Aurrera, Ane. Zorionak bikote. Ondo astea garrantzitsua omen da eta zuek gaur lortu duzue. Bai, irabazi nahi genuen, ja Winterra ondo azteko, importanti izan partidu hau, gogorra zan, eta lortu irabazti, bizetetan gaina, osake oso pozik egiteko lanaz. Aritz, lehen zeta oso lehiatu izan da, atzetik hasi zarete, markagailua irauli duzue, bigarrengoan bukaeran behintzat erosoago aritu zarete. Zuk ze irakurketa egin duzu? Partido tensu, ez da, jakin du gauza asko dola jokuen, erremate gutxi, seguru jokatu, ia bestiek non egiten dauen, eta lehelo zeta pentsot hortik jundala, eta gero lehenengoko zeta amagostamalo birabazti pentsot libero inabelani bereziki, eta bigarrenin eroso jokatu dugu. Jon, oso sendo ikusi zaitugu atzekalde horretan. Bai, gustora ibili naz, ez? Errebezakin peloti altzau, komodo jun pelotara, aritzepe lagunduzte, da gustora ibili naz, itxua zakat batzuk gora joatez, hoize mejora hobi daurrengorako. Batzuk favoritoen artean sartu zaituzte eta gaurko partida ikusita berretsi egingo dute euren iritzia? Bueno, ez daki favorito izango garen, ondin hau hasi besteik ez da egin. Pareja asko da, oso onak eta ikusi biko da bakotxa zean jokatzen da ben. Ba, bikote, zuek ez duzue barnutik agian ikusi baina kanpotik, tantorik onena ikusi behar dugu Aritz eta zure laguntza beharko dut horretarako, uste dut zurea dela gainera. Ikus ezagun. Hor sake atera duzu Aritz. Ja, bigarren zetin izan dugu sale lehengoz eta irabaztiek pizkate askatasun geisha moten dau eta bigarrenien geisha arrezau dugu. Hor kale edo, bale, bota duzu? Bai, hoiz, ez da, nahi dugu joko pizkate agresibuen, badekiu peloteuen hemen maia ondixe dago, faio gitxi egongo diz, eta ez baduzu errematetan zai egongo da, eta bani pentsa gure joku horretxetan egingo dela, ez da, tantu edo minau, gero pelota egokisek aukeratu eta barrez gaute tantuekin. Aritz, gaurko garaipena, etxeko txikietako batentzat opari bikaina izango da. Bai, urtik, ez da, Markelek gauza hortzi urte, eta bueno, opari xeberentzako. Horixe esan digu behintzat, aitak irabaztean nahi zuela, hortaz pozik izango da bera ere. Zorionak bikote. Bale, eskerrik asko. Zorionak, Jon. Eskerrik asko. Markel Erkiaga alduen bakoitzean, aitak uzten dio bakoitzean.
etortzen da pilotalekura. Eta ara, zenbat metro egin ditu pilotari bakoitzak? Bueno, espero izatekoa zen Johanek gehiago eginak izango zituela. Erkiagak 4.753 metro egin ditu, Johanek 5 kilometro pasa, 5.155. Abiadura motelean, Erkiagak 145. Johanek 129 besterik ez. Abiadura ertainean, 144 Erkiagak, 45. Johanek, eta abiadura bizian, 111 Erkiagak, 116 Johanek. Esprintak, Erkiagak 7, Johanek 20. Esprintik azkarrena, ez da gaztearena izan. Abiadurarik handiena Erkiagak hartu du. Orduko 22,3 kilometro. Hori ez genuen espero, Ez. Erkiagak egindako metroak, beraz, 4.753 esprintak. 7. Eta esprintik azkarrenean, orduko 22,3 kilometroko abiadura hartu du. Johanek, 5.155 metro, 20 esprint. Eta azkarrenean, 21 kilometro, 21,6 kilometro orduko. Ibarluzeak 4.163 metro egin ditu, Lekerikak 4.855. Abiadura motelean atzelarien lanabeste erabatekoa izaten da, 161 Ibarluzeak, 165 Lekerikak, abiadura ertainean 133 Ibarluzeak, 126 Lekerikak, eta abiadura bizian 106 eta 109. Esprintak, 3 Ibarluzeak, 6 Lekerikak. Esprintik azkarrenean, 117 kilometroko abiadurara ez da iritsi Ibarluzea, 119 pasatxo Lekerikaren abiadura. Ibarluzeak, 4.163 metro, esprintak 3. Esprintik azkarrenean 16,8ko abiadura, eta Lekerikak 4.855 metro, sprint kopurua 6, azkarnean 19,3ko abiadura. Eta hor beron mapan ikusten da bakoitza non ibili den. Egindako tantoak, Erkiagak 20 egin ditu, Johanek 14, galdu bi besterik ez, Erkiagak 4 Johanek. 100 pilotaka da joitu Erkiagak, 96 Johanek. Egindako asko gaur ere. Bai, asko die horrek, 20 tantu. Ibaretaz bost azkenean, eta hor zolan ikusten duzuen kolore aldaketa hori, berotik hotzera, gehien segunetan ibili den Erkiaga hor ikusten da, 9-10 tarte horretan, ezker hormatik Bizpahiru metrora, kogune horretan gehien bat. Johanek 14 egindako, hau gehiago ibili da, gehiago banatuta dago honen... Baina, hori Erkiagaren datuetan askotan ikusiko du. Gutxiago ibili, gehiago ibili arazi. Gitxien ibiltzen dana, garetxek normalien hobetuen ibiltzen da. Errestoan eginak 3 izan ditu. Johanek, Ibarluzeak 4 egin. Eta Lekerikak 3, galduak 5 Ibarluzeak, 2 Lekerikak. Bi besterik ez, Lekerikak galdutakoak. Pilotakadak, atzelarien arteko 147 Ibarluzeak. Eta hor bero mapa, 11 terditik 12 terdirako inguru horretan ibili da gehien bat. Markinako atzelaria eta Lekerikak, honek ere gehiago ibili beharra izan dugunez zabalagoa bete beharra. Bai, eta ikusten da horrezelan aurrera, junbierra izen daben, aritzek aurreko utune hori askotan botatzen dabelako, eta... Ostet erdiraino ere joan da, une batean. Lekerika hor ikusi dugunez. Dira, hauetxek ziren estatistiketarako prestatuta genituen berritasunak.
Eta lehen da biziko puntua beraz, eskuratu dute, gainera 2-0 irabazita, lehen da biziko garaipena eskuratu dute. Erkiagak eta Ibarluzeak, eta erakutsi dute, gurekin argi hemendik aurrera ere, aurten ere, ez gaitzazue favoritotzat jo, baina gu lehenbiziko egunetik hasi gara puntuak biltzen. Beno, lehendabiziko partida hau ikusirik, bigarrenari begira jarri behar dugu, eta bigarrenean indarrak neurtuko dituzten bikoteak, oso bestelakoak, alde batetik Goitia eta Del Rio, handiko bikotea, ikaragarriko bikotea, biak ere oso esplosiboak, indartsuak, eta aurkariak berriz, Urreisti eta Gorka izango dituzte, eta esatari laguntzaile Jokin Arbe izango dugu. Eta hemen ondorengo partidan jokatuko duten lau pilotariak. Alde batetik Goitia eta Del Rio, bestetik Urreisti eta Gorka. Eta Jokin Arbe izango dugu laguntzaile partida honetan. Jokin, pilotarietako bat, irudietan duguna Goitia iaz ere aritu zen. Ez dakigu nola moldatuko den, izan ere zuritik beltzerako aldaketa, edo beltzetik zurirakoa, laburretik luzerakoa behintzat egin behar du. Bai, aldaketa hori deuko ez da Alesek. Nik argi deuketen da Xavier, biserko egunez agujeta modoko batzuk bai eukiko da bezala, baina oso erraz moldatzen den pelotari bat da, oso elektrikue, honek itxi biher dau partidu honak itxeko, eta ia zelan datorren, ikusteko gogo biziz nau. Laburretik luzera diogunean, esan nahi dugu, 36 metro, 36 edo 18? Bai, 36 uste. 36 metroko alegia, eskuzko pilotaleku baten neurriko, kristalezko pilotaleku baten jokatzetik dator, eta jakina, Gernikako pilotalekua ez du ez ezaguna, baina aldaketa horretan nola moldatzen den ikusi egin behar bada denbora gutxian hartuko dio neurria, baina lehenbiziko partida honetan nola moldatzen den ikusi egin beharko dugu. Bai, hori da, azkenien, postura laburtxu hobek erabiltzen die frontoi laburrien, hau ez da frontoi luzie, hau oso frontoi luzie da, 58 metro daukez, eta giarduran igerriko da aldaketa txikitxo bat, baina nik uste otondo moldatuko dala. Ea bada, atzelaria benetan indartsua du, Del Rio eta aurkaria Urreisti eta Gorka. Urreistirentzat lehenbiziko parte hartzea. Bai, Winterrien lehenengoz jokatzen da inautek, oso temporaldi on bat eitxetik dator, igerten da, garauntzen da duela, apurtxo bat, eitzen pelotari moduen, eta aurreko koadruetan oso azeri jokatzen dau, eta nik uste maila txukun emongo da dela. Ea bada, bikote esplosiboagoa da askoz. Goitia Del Rio, biak dira jotzaileak, baina Urreistik eta Gorkak konfiantza ematen dute. Bai, zelan ez, pelotari oso seguruek die bisek. Urreistik pelota asko sartzen dau eta Gorkak bera beste edo gehiago. Eta nik ustot materialien egoleikela holan gakoetariko bat. Del Rio hori zelan ez, beran eskuma boteretzu hori aprobetxetako pelota biziseko komeni jako. Eta Laranjei Barretz motelik komeni ez. Ari dira ba.
pilotak aukeratzen. Goitia eta Del Rio. Alex eta Julen. Las 8 son la viva. Elige una de las tres. Sacamos la viva, ¿no? Desde el principio, ritmo. Ritmo. Empezamos muy bien. Este también se va a venir abajo. Erritmoa nahi dute, erritmoa. Apretarles. Beraien joaren bitartez aurkarriak dantzan jarri. Jokoaren ekimena beraiena izan dadila. Eta honen bestez, astera doa partida. Pégales, vamos. Ritmo, venga. Vamos, señor. Venga, Gorka, vamos. Vamos. Konzentratuta. Epailearekin solasean. Alex Goitia. Zalantzaren bat argitzen edo. Hasi da norgehiagoka. Sake luzea eta ona. Goitiak ondo Gorka. Gorka, torre, aire, cuida. Ven un poco. Del Rio eta Urristi. Pilotaka da, bana dagoeneko. Gorka, hablando. Ven un poco, ven. Venga, levanta eso. Bederatzitik Gorka. Aire, Julen, aire. Arrotu eta ongi atzeratua. Otra. Sí, si quieres. Más baja. Eta lehen da biziko tantoa. Sigor. Sigor. Bat eta huts. Va, Julen, va, venga. Venga. Peloten inguruen, ibiliga lehen berbetan, Xavier. Bueno, Alexek eta Julenek teorikoki pelota bizi bat atarabiko leukie. Bizen ahal hori aprobetxetako, baina bueno, ikusten da lehenko pelotakadetan eta pelota horrek ez da bela grasi larregi euki. Cuando tú coges del dedo ahí, sí. De aquí atrás está cabrón. Ahora, vamos ahora, venga, ¡Ay, Julen, 106, un poco menos. 106. Iztiaren pisua. Sin miedo. Aurrekoa baino gutxixiago. Elkarri esan diotenez. Urreistiren sakea. Sartu eginda Alex eta ez du barkatu. Ongi, zorrotz. Eta mehatxari, lehen da biziko saketik. Bai, aurrelari bizen die, aurrien tantuek eitxekuek. Dominamos y luego Gozabako utzek, esate baten. Eta Alex hasieratik etorri da txip horrekin. Eta odolkiak ordainetan. Nirekin ere argi izan da hormezua. Ginaute oso pelotari errematatzaile da. Ideak argi deukezen pelotari bat. Eta oso regularra. Uste txapelketan zier ikusiko doble regulartasun hori eta hasieratik nahi daude demostratu honek. Errematea. Oso erra. Pégales. Sin miedo. Ongi kendu hau. Por aire. Tuya. Venga. Bien. Ahí. Vamos. Ahora hay que meterle ritmo. Ez da balekoa izan hori, Piña. Bien, Iñau. No pasa nada, tranquilo. Pasa. Venga. Vale, va. Dale. Vamos. Hor, gogo biziz torrenaz, hauxe partidu ikusteko, Xavier, Ezkenien, pentsetan egonaz eta belaunaldi barriko lau pelotari die, Sigue! Bueno, gazte-gaztiek, 20-23 urte bitxartekuek.
Eta ez dugu ezagutzen, ez? 2000 lagunen aurrien hainbeste bider jokatzen. Inauten lehenengo biderrak die, Alesenak bebai. Eta, bai, piztu oste barruen olako jakin bi modoko bat. Ea, nola erantzuten duten. Beno, oraingoz, ikusi duzue, Urreisti bigarren aldiz ere sartu zaio Alesi eta bietan erremate dotoreak egin ditu. Lehen da bizikoan txokoan luze, bigarrenean ormabikoa. Orain sake luzegia dakizuenez, 5 pasa egin ditzakete gehienez. Partida osoan. Baina bi segidan sekula ez, noski. 10 terditik. Del Rio, pilota zaila sartu du Urreistik. Julen, bederatzitik egurrean. Gorka. Levanta, tranquilo. Julen. Dos, aire. Saca. Cuidado, voy. Bien, Gorka. Julen. Aire. Venga, alzau. Aire. Ez du alzatu. Aire. Horrelaria goriak induarren. Orain erreboterako utzi behar. Eraman, barruan da, Urreistik ezin. Gorka, 5 terditik eskuinez atzeratu luze. Venga, barru. Sino, entra. Urreisti punpagoran, errebesez, barrura, ez du engainatu, eskura eman dio gainera. Errebotea. Eraman, Alesen aukerakoa. Atzera, ez du pasatu, ezker horman zain jarri bai, baina ez du gainditu. Del Rio. Tanto nekagarria izaten ari da. Atzera, Einautek. Gora! Bibikoteek izan dituzte aukerak. Oso aldeko abaguneak. Azkenean galdutakoa izan da. Bai, gorputze eta uspue berotzeko modoko tanto bat izen da. Alesek eukira hor momentu baten. Tanto amaitzeko aukeria, Einaute bebai. Baina bisek atzera behitxu dabe. Eta mehatxari azelari zen unzier da bilan. Urreisti sartu eginda. Atzera. Gorka! Eutsi, Del Rio. Aire, Julen, libre. Mucho. Gorka, ven. Aire. Aire, libre. Eskumaz, Julen. Gorkak eskatu. Aire, Julen. Eta atzeratu. Venga, levanta. Entra. Vamos. Aire. Venga. Aire, Gorka. Eso, venga, levanta. Adiales. Atzelariak elkarmenderatu nahi, errebotera, eta tanto, pilotaka da, bikaina Gorkaren. Bai, txulara zuzendutako pelotakada bat, eta peloti ez da bizi-bizixe egitxe esan, Frontoi honetarako enpresiek 106 eta 108 gramoko pelotak ipintzen dauz, baina grazi itxi deukela ikusten da kanpotik. Gaur 15 Durangon pilota biziak oso biziak ikusi genituen. Batez ere lehen da biziko partidan, telebistaz eman ez genuen hartan, eta bi eskumati, Lekerika eta Del Rio, elkartantzan jartzeko aukerakoak ziren, baina pilotari hoi askorekin hitz egin dut hartaz, beraiek aipatu didate, zertzen ura, ze pilota ziren haiek. Hauek ez dute haien antzik. Ez. Durango gainera nabarmendu itzen da asuntu, ez da? 52 metroko frontoi da, txarto espanabil. Eta gainera zoruk bizi-bizixe deukena. Baina, egixe da, Gernike baten pelotie derrigorra dela. Gerniken ikuskizune pobre samar gelditzen da pelotari barik. Eta espero benetan bizitzia apurtxu bat pelotak. Aire, Gorka, libre! Ikusteko. Dentro, Ales! Venga! Aire! Venga, pásale! Busca adelante! Venga! Tuya, Chino!
Pumpagoran ezin izan du. Bien, Alex, bien. Muy bien. Urreiztik. Vamos, Venga, ritmo, ritmo. Venga. Apoya, tranquilo. Hemen duzue, errepikapena. Horrean, jagia eginarazi dio. Goitiak eta Urreiztik sartzerik ez du izan. Ongi kendutako sakea. Hoy. Aire. Pilota arrotu ezinik da, bilden dio. Bai, ikusten da frontizien ez dotzela altura askorik emoten. Dentro. Eta ez dugu ikusten. Sigue. Eraginkorrez. Arroxa Marjotako Ormabikoa, baina erki sartu du sarean. Urreiztik, bueno, gauzak estu duaz. Bosna. Eta oso ondo inautorre, ikusten da Gastiezenaren oso pelotari ausarta dela. Eta aurrelarixe honek sareru zurbiltzen dugu beti. Horratx, errepika. Para. Erremate ederra izan da. Hanka harinak ditu. Alesek, baina horreztu ez zertarako aukerarik izan. Eta hemen entzun dugu mikrofonotik, Alex dabiela Juleni esaten, errebezez pelotiek gelditzeko eta gelditzeko. Holan, altura gehiago emon alkotze frontizien. Gorka! Horrengo gehiago arrotu du. Gorka! Erki. Pasatzen utzi behar izan dio, ies egiten lanak. Gorka Sorozabal. Eta huts egin du hemen Julene. Gerti erdiko pilota. Oso garbia. Bai, eskuen euki dau. Nik usteot bota orduko ja pentsetan egon dala zerrein. Bai, garbi ikusi dugu. Begira da non zeukan. Aurrera begira zegoen, zer egin behar zuen pentsatzen. Eskuma horri nondik etekina aterako pentsatzen ari zen. Eta lehenbiziko lanak huts egin dio. Pilota saskien errenditzeak. Atzera Urreiztik. Eutsi Del Rio. Bila. Urreizti moztu. Sartu egin du. Alesek pilota zaila askoa. Bederatzi terditik Gorka. Aguanta, Gorka. Aire solo. Arriba, abajo, venga. Aurrean jaki eginarazi. Goitia, Ormabikoa luze, Urreizti. Txitxakaren bila ez du pasatu. Baina pilota zail jarri bai. Aurrean bote eginarazi. Eta ezker horman sartu, gurutzatu. Bai, apropos egiteko jaurtitzeko pelotak da bat, ez? Bizen bitxartera. Baina Julen ez dut ikusten kantxan, beran leku topetan. Ez dakit, ubeko larregi lagaten dabiz. Bikote aurkari xantzako, eta... Eroso ez dabil, Julen. Ez. Lekurik harrapatu ezin da, ikusten dut. Atzelari gazte izan. Alesen aukera, bikaina erremaute. Oso bote apala egin du gainera. 6 eta 7. Hazte Uñón. Venga, vamos a hacer este. Venga, va, a ver si entro en ritmo yo. Venga. Goitiak egin duen bigarrena. Vamos, ahora, búscale. Urreizti berriz ere sartu eginda, eta ez dago barkatzeko, Ez. Ez dago barkatzeko. Errestoan egin duen 3. tantoa. 6 ditu orotara eginak. Horietatik 3, errestoan aurkariaren sakea baliatuz. 8 eta 6. Etenaldian 2 tanturen aldea dute. Urreiztik eta Gorkak. Hanen orduzu ondoan. Tomas Goioganarekin gaude. Tomas, Gabon. Hola, Gabon, zer moduz? Zer moduz ari da biloba, Alex, zer moduz ari da moldatzen? Politxoa zide, sakiaz dabil pizkaten reute, baina bize dabiz sakiaz, ez da erratzea izeten saki kentzie, baina ondo ikustot, de momento, a ber. Orain aldageletara
joaterik bazen zer esango zenioke? Alba dau Saki kendu bestek ezebez. Ostontien ondo dabil. Errebesaz eta errebotia ondo indaut. Hori Saki ez da problemi. Ia Saki alba dau kendu bestek ezebez. Magic Cityko frontoian egonda kristalezko frontoian eta etorri berri da handik ez dio astirik eman Gernikako frontoira oitzeko. Zapatu nahi gauzan eta ensaio bi eitzu eta gero aldat frontoie bakizu zelako dana berrogota edo irurogo eta parkatu gota mazeit da kristalezkoe da Gernika etorri pues como cantar con micrófono o sin micrófono igual. Eta inbeste jenderen nabarrean gainera. Ba, hori. Hori pozgarritxe da, genti holan etorti, eta ia ba. Ez da izela minikein, ondo amaitzu da, jokatu da izela partio poli bat. Besti ba, ezin likeixe eskatu. Horixe da ikusiko dugu, zer moduz amaitzen duten. Eskerrik asko, Tomas. Zeuri, venga, agur. Tomas, goiogana. Akike Tomas. Eta argi esan dut Tomasek, Saki ekendu eta nik horri gehitxuko neutzeke eskumaz be errebotatzera animau biko litzakela. Ezkerien historia handi bada inaut hor aurreko pelotetan eta asko sartuko tze orduen, eskumaz pasau aldaui gainetik eta lagunduko tze usteot atzera kargetan partidue. Iritsi berria da, baina ez da gehiago saiatzerik, Larun batean iritsi eta bi entramentu egin baldin maitu. Pentsa, larun batean bat, atzo bestea eta gaur partida. Bai, beran partetik, dauen dana, emoten eta landanak ondo itxen dabil. Eta gero, kontu diferente bat izeten da, zuzeneko edo partidua. Atento! Del Rio bederatzitik eskumaz. Urreiztiri ez dio aukerari kendu. Errebotean Goitia, inauten aukera, Ormabikoa eskura eman dio. Eta Alferrik galdu du Abagune ezin argiagoa. Ales Goitiak opari ederra egin dio. Inautek hemen txeguzue. Eta gainera erabat salduta geratu da. Bai, eta geldi. Eta geldirik. Bien. Hankasartzea handia egin duenen, Alesek. Bai, eta ezagutzutena, errebotetik hor hasi da nire uste sakatza. Eskumiaz oso ondo errebotiten dago Alesek. Baina errebotiten ez pozu, konbizantzie be galdu itzen dozu. Eta seguru erabaki saldatuko da dela. Urreiztik galdutakoa, denetik ari da askoz gehiago egiten. 6 egin eta 5 galdu. Sakeak 7, erreferak 9. Luzegi, ia 9 egin du botea pilota horrek. Opa, buscar niño. Venga. Marca ahora. Lehen da bizikoa. Venga. Beste bat badu Urreiztik Luzegi ateratakoa. Venga, Biok. Habla, Julen, habla. Hori ederki kendua. Aire. Gorka, ven. El Rio. Sino. Aurrean botea eginerazi. Atento, Chikae. Ondo Gorka. Ahora. Eskuinez Del Rio. Moztu. Solo. Mucho. Erki Urreiztik. Ales. Venga. Bikain atzeratu gainera. Sino. Ordu aukera. Bien tartera luze. Heldu egin da Goitia. Aire. Julen. Aire. Venga. Aire. Venga, ño. Hostia. Einaut. No. Venga. Patigatu intzeio eta txapapera. Bai, hasi da, eskumaz errebotietan, igarrena dau, eta kometeu dugun Xabier, azkenien konpixantzi eskatzen dau eskumaz rebotetiek, eta hori berotzen bidan, nik usteot, erabaki aldaketa hori ona izen aldala. Naiz eta bere alako emaitzarik ekarri ez.
Alex. Venga Venga. Hiru tantoren aldea. Laranjia koloreko bikoteak. Venga, sin miedo. Alde polita, bosten faltan. Alex, errebesez, atzera saietxetik. Bazterrari itxatxita jarri du pilota eta Gorkak ez du deus egiterik izan, 8 eta ma. Perdona, Gorka. Espabilan, venga, va. Vamos, me cago en Dios. Perdón. Vamos ahí. Hay que espabilar, Riven. Venga, bai. Baja. Errestoan egin duen hirugarren tantoa Goitiak. Eso, a pasar. Ahora. Vamos. Venga, los dos. Aire, Julen, aire. Ven, Gorka. Amairu terditik, Del Rio. Einaut. Atzera. Horretara joan da aurrean botea egin eraztera. Sartzekoa zuen, baina ezin izan du Del Riok. Horratx. Bai, momentuz ikusten da Inauti ez ziotzela pelota ikendu. Ez errebesez, ez eskumaz eta alturan dauela nik ustot arazu ez, errebesez. Lagundu inbijako, eskerreko eskuaz asko. Eta momentuz ikusten da frontizien alturarik emonezin da biela. Gorka, aire. Libre. Tuya, Inaut. Busca delante. Venga. Bien tartera joan da pilota hori. Luzeago espero zuen Einautek. Bederatzi eta 11. La suya. La vuestra. La suya. Aurretik, baina... Perdón. Gorka, venga. La nuestra, erabaki garririk gabe. Esta Gorka, Zeuena, Inaut. Eta bain pelota aldaketa bat ikusi dugu. Zeuena, esan dio hemen Goitiak Urreiztiri. Bai, bikote laranjiek 106 bat ata dautxa hartu espanabil eta bestiek hasiera baten 108, baina bueno, ikusi dabe 106ek eitxu da biela 108 baino. Eta hori batzutan gertatzen da. Venga! Tuya! 8 terditik atzera Urreiztik, ondo, Alex. Gorka! Arriba, abajo! Búscale! ¡Sartu! Goitik bera esan dio alaxe egin du Pumpagoran ondo Alex, Zabalerantz. Bien, Gorka! Eta kanpora! Amabi eta bederatzi. Lo quieras, Chuca, me aguas para que no se calenta y no se... Hor duzue, Pumpagoran ongi sartu du, baina... Ez duen behar bezala gelditu edo... Venga! Tanto, va! Kanpora alde egin dio bintzat, nabarmen. Bai, eta momentuz, opari larri gabe ikusten, bikote marroian partetik. Alaxe da, bai. Bai, venga, va! Vamos! Sin miedo, Sake luze egia Urreiztik, bigarrena du. Hiru geratzen zaizkio. Hori erki kendua. Atento, aire, Tuya! Inaut, moztu. Eta ederki sartu du gainera ezker horman. 13 eta 9. Aldea gero eta handiagoa. Eta... Markatu! 15. Puta madre! Bi tantutxora. Orotara, 7 egindako ditu Urreiztik. Va. Eta partidu doien modu doiela datu hona die Inauten partetik, 13tik 7 egindeko aurrari batentzako. Bai, ez dago batu makala. Edarra. Hemen erabat engainatu du aurkaria. Sake errestoan egin duen laugarrena. Abiadura hundiarekin, Zabalera. Hor duzue, eta gainera erabat engainatu ditu. Bai, eta Alexeko ize duk ez da, oso pelotari elektriku da, eta abiaduraz tanto mordo bat eitxetxu. Orain berriz, ara zer egin duen berea du hori ere. Berea duen ez, baina orain goan ez zaio ongirten. Hormabikoa jo du, Sakez.
Eta ez du behar bezala neurtu Zabaleko arrastoa. 14-10. Lehen biziko jokoa eskuan dute Urreiztik eta Gorkak. Vamos, señor. Alex, va. Gorka, atento! Barruan izan da. Zazpiko arrastoa ez zuen urruti baina. Bien, Gorka, pásale. Biok, aire, Julen, aire. Pilota zaila esartu du Del Rio, gaurrean jagi eginerazi, pumpa gora, nongi Urreizti. Aire. Venga, levanta. Gorka, aire. Voy, Gorka. Aprovecha, Ara. Bien, Gorka, bien. Ogitartekoa jauzi zaio Gorkari. Hau ere zer egin pentsatzen ari zen, aurrera begira. Eta sartzeko garaian jotxo egin du. Uztaiaz jo eta kanpora pilota. Hemen ikusiko dugu begira. Venga, esta. Aukerakoa zuen, pilota garbia guztiz. Eta... Uts. Atento, sale. Gorka, dentro. Sinau, entra. Urreizti, aukera garbia, baina... Ez du asmatu. Bi opari egin dituzte orain, bata bestearen atzetik. Gorkak bat. Einautek bestea, eta horrekin aldeak erdira murriztu dira. Gida batean, eta eskuan zuten jokoa, korapila lekieke. Gabiok. Oso motzean ateratako sakea. Aire! Del Rio. Gorka! Sinau, voy! Mucho. Ondo Urreizti. Aire! Levanta! Gorka! Arriba! Gorka, mehatxuka. Gorka! Eta lortu du helburua hor ikusi duzue. Aurkariei kontuz. Botako diateta, esan diela. Eta aurrean botea eginarazi, pilota zail jarri, eta 15garrena. Eta Urreizti ondoan duanek. Einautz, zure estreinako partida da hemen Winter Seriesean. Ez da erraza izango urduritasun hori kudeatzea, baina oso hausart ikusi zaitugu lehen set honetan. Izan homezela hori xean jokoa, haursasko batzia. Ni uste hasieran bastante faio indetela, nervizio horretxo, prezipitauta joko dutelako, tanto asko indete bai uste dutela, orduan, lehenengo zeta lortu irabaztia. Zer nolako bigarren zeta jokatu nahiko zenukete? Oan pixka aldazaitxu ez, oan ja hasi gala irabazten, revoluzioa gau beharko ja, pelota motel bat nik uste toan gehuak gaula sakia, pelota berri bat eta beharkeu, eta hortik junga gure jokua. Zorte honen jaut. Eskerrik asko. Pilota berria atera beharko dute, logikak hori dio, Jokin. Bai, dudari barik. Del Riok sortu aldaben arrisku hori ekidin, eta lan. Lan eta lan, ez dago besterik. Baina orain arte lana bakarrik ez, distira ere izan du Urreiztik, pilotarik gehien berak galdu du, baina egin ere bai. Eta erakutsi du, zer nolako doainak dituen. Han sakea ondo gurutzatu ezean sartu egiten da, sartu bakarrik ez, gero bukatzeko ere baliabide handiak ditu, teknikoki doaina handiko mutikoa da. Goitiak egin adina galdu, 4 egin eta 4 galdu. Eguneko 50 eta 50. Errestoan eginak izan ditu, 4. Urreiztik ostera, 7 egin eta 6 galdu. Denetik gehiago. Errestoan egindakoak 3. Iparetaz beste bat, errestoan eginiko ez gain. Eta txitsak txula bat ere bai. Aurrelarien datuak, aurrelarien datuen alderaketa ikusi duzue hor. Eta orain sakea Ales Goitiak. Ez, Ales Goitiak erantzun egin behar sakeari. Bai.
Eta azkenien gaztetasuna datuek ikusi izen dugu, ezta? Galdu bai, baina egin bai. Eta bueno, hori politxe da, benetako jaialai bat dalako. Hori da. Errematera beldurri gabe menturatzen direnak dira. Bi mutilak, arriskatzeko beldurrik ez dutenak, beren nortasunaren araberako jokoa erakusten ari dira. Eta lehen da biziko jokoa Urreiztik eta Gorkak irabazi dute. Bat eta huts, beraz. Beste bat irabazi beharra. Dakizuenez, bigarren hau. Goitiak eta Del Rio irabaziko balute. Gitarako jokoa postkintzera izango litzateke. Sakea Urreiztik aterako du beraz. Goitia handago. Ez zinegonik. Mutiko bizi-bizia da, elektrikoa. Zirte doz arteko mutila. Bai, oso pelotari espektakularra, elektrikue eta niri bereziki ikustie pilo bat gustetegaten pelotari zidalez. Gainera, hori transmititzeko gaitasun handia dauka. Bai. Aire, Gorka! Ven! Levanta! 2, voy! Venga! Bigarren jokoa. Aire, Gorka! Eta biziko 15 jokoan. Tu, aire! Eta itxura baten Xabier entzun dutzu, ezta? Pelota barrixe eta moteltxo bat da. Alaxe da bai, eta Del Riok beste huts garbi bat. Hemen duzue Zabalerantz etorri behar izan du, baina gara izeldu da. Ez du asmatu, saskian errenditzen. Deseroso dabil Gasteiztarra. Aire! Ederra, asko behartu du, baina sartu Gorkak. Pumpa goran Del Rio. Tuya, Inau. Aire. Mucho. Aire, Julen. Estoy, Errebote ingurutik. 2-2. Gasteiztarra, Urreizti, Ormabikoa txapapera. Bien, Inau. Bien. Abagune polita zuen. Galdutakoa izan da. 7 galdutako ditu. Bai, bera bota dau, baina ondo inaute, hausart, ziurgabetasune sortu eta sortu alezengan. Eta hemen arazukin ikusten dugune Julen da. Peloti ezin kendute dabil, deseroso ikusten da kantxan, komunikazio falti ebe igerten da. Aire! Ez dakit, beran leku eta bobiko dau, partidu irabazi nahi badau. Aire! Mucho, plane! Aire, Julen! Venga! Ormabikoa, kanpora! Amaika terditik jaurtia izan da. Barruan harrapatut zeukala iruditurik. Hori egiteko lain dinamita badago eskuin beso horretan inolako zalantzari gabe, baina konfiantzari gabe diardu eta ikusi duzuen ora joan zaio. Kanpora, garbi. Metro erdi baten okerra izan du. Gorka, aire! Aire! Aire ez Gorka. Tranquilo. Aire! Arrima, Julen, arrima! Ven! Eso. Gorka, tuya! Erki, Urreizti. Aire! Saca! Bien, niño. Bazterrari itxasitako pilota zuen. Ahora, Eta ies egin dio. Markinarrari. 3-1. Venga. Ya, Orca. Vámonos, ese,
Eta horrentxe daukate utxi beharra. Venga, búscale. Hortzak estutu eta dena eman beharra. Aire, Gorka! Lehen da biziko jokoa die eta bigarren honetan ja hasiera xamarretik joaten bazaizkie. Ez dute aukerarik izango. Hau ere Zabalerantz, barruan da. Urreistiren errebotea barrura. Del Rio, amarretik, bederatzi terditik azkenean. Aire libre todo! Biok, aire! Eskuinez berriz ere, amar terditik orain. Venga! Eta lortu du helburua, oraingoan bai. Bai, aireko pelota da zan, ineluten partetik. Pauso bat aurrera emonda hartuko leuke, baina oso ondo Del Rio. Alturi emonda frontizien eta hanketara jokatzen du bai. Vamos, señor. Horrak. Aire! Venga, Pauso bat falta izango bai. Ongi kendua. Aire! Venga! Opa. Seales, baina. Venga, les va. Aserre bere buruaz. Zer gabiltza baina. Vamos ahora, Yo también tengo que seguir. Aukera handiegiak ematen. Hankasartze gehiegi egiten. Bai, maila honetan akatzak karu ordaintzen dira. Eta dan aurreko kuadrutan ikusten gabiz. Esalik Gorka jokatu ez dagoela itzen pelota. Eta baina zuzen diardu, Oso. Zuzen diardu. Berez da oso mutiko arteza. Gorka, aire! Lengoan. Aire! Bueno, tuya! Jaialai ligaren dentro. finalean Ya tú! asko jokatu zuen, sekulako sendotasuna erakutsi zuen, eta Aire! Venga, Gorka! lan aparta egin zuen, naiz eta azkenean garaipenak ies egin, eta gaur ere egoki diardu. Urreistiren aukera, Saietxetik atzera baina kanpora. La hostia! 3 eta 4. Elkarri aukerak ematen. Puta madre. Hola, Venga, hay que seguir, Estamos mejor. Vamos a por este. Venga, hay que meter. Ahora, sin fallar. Venga. Bai, kanpora bota dago horrein eutek, baina, bueno, repertorioz be, bueno, aldaketa txikitxo bat, ez? Alex eganka bizkorra daukez, Barrur eta bi hormatara be, hainbeste biher botatzea. Eta aldatzie beti dator ondo. Naiz eta oinguen Barrure bota eta txapapera junjako. Venga, marca, ya estamos. Perdón, más. Venga, uno más. Atos jaun Andre Hogados, launa. Erreakzioa behar zuten. Goitiak eta Del Riok. Baziko azkien eta launa berdintzea lortu dute. Erki kendutakoa. Gorkaren errebeskada. Del Rio. Este pilota garbi bat. Listo. Galtzaile. Bai, eta sartu eta jauzi itxen jakoz, Ez die paluek horrek. Bai, saskibarrutik ies egiten diote. Beira. Botea egin eta kanpora. Ezin du saskian errenditu. Ez, eta berai pasetan jakozen gauzan sintomak die saskixe gogor egon aldala. Azkenien egurrezko erramita bada, eta gogor dauenien egurre boteka bazten da pelotie. Eta aparte errebezez ezin da baltzau, eskapau itxotze izeleike gogorre egoti egurra. Bien, abajo. Aire, sale! Eskubuturrarekin gozatzen ere ez du asmatzen. Ez? Errebotea. Libre! Gorka! 2. Aire! Venga. Iñaut! Aire! Bien, Gorka, eman dio, baina ezin pasa. Aire! Eta Gorka berean egoki segitzen du. Alex! Aire! Venga! Tuya! Urreisti, eskumaz. Atzera. Aire, Julen, aire! Gorka! Voy. Venga, sigue. Ahí, Alex, sale chino. Solo. Formabiko Agoitiak. Venga.
Eskuan du, Urreiztik, moztu, ondo Gorka, Goitia, pilota zaila sartu du, Gorka orain. Sale! Vas! Erreboterako utzi behar, Goitiaren errebotea, Urreiztik beste aukera bat, Txokora ez du bat ere engainatu. Eta hau, bat ere kontroli gabe eta barruan, eta hemen bere buruan lurrera bota du Urreiztik. Aukerak pare bat behintzat oso garbiak izan ditu tanto honetan. Eta aurkariari oso ondo moztutako bat izan da. Goitiak sartu duena, hau. Baina pare bat aukera garbi alferrik galdu ditu. Bai, parkatu indau, ez da parkatu indau. Aukera biukitzu, tantu ekeitzeko, eta Alex be bizko errebili da horre. Errebese sartzeko pelota bat eskumia sartuzku. Eta hanka bizkorra dukez. Baina inautek hor, amaitzeko modoko bi aukera eukidauz. Bosna. Aire! Jari laburra egin du pilotak, baina ondo sartu du Korkak eta atzeratu errebote ingurutik Del Rio. Urreizti, erki. Luze. Eta arroegi, gora joan zaio bai. 6 eta 5. Aspaldian eginik ez du Urreiztik. Aspalditxoko zazpieiekin segitzen du, eta galdutakoen zakua soberak izen zen. 11 galdutako jada. Asko dira, garaiotarako. Laburregi. Gurutzatu egin du sake hau, baina lauko arrastoa ez du gain ditu. Venga! Sakez bi falta, bata asko arriskatuta egindako gura, Ormabikoa. Zabalera joan zaiona, eta orain berriz sake laburregia, eta holan ezin leike esaten ari da bere buruari. Ez, inaute sartzaile da ez da sakera, eta horrepe kontue zaildu itzen dau. Azkenien ez da Alesen akatza bakarrik, bestian merito erdiu bai. Baina ez, holan ezin da. Atzera Del Riok. Bien, Gorka. Ondo Gorka. Ondo Julen ere. Ahora. Venga. Aire, Julen. Gorka. Tuya. Erra. Venga. Ederra. Hostia, ya. Dantzan jarri ditu eskuinez. Venga, Alex, va. Del Rio atzelari Gasteiztarrak. Begira. Vale, venga. Ez dio, ondo ulertu. Venga. Ya, Gorka, ahora. Venga, Zentzudan, geratu da. Urreizti. Venga, vamos, Gorka. Eta Gorka ez da aurreratu. Baina, bueno, eskuinez abiadura eman dio eta... Aire, sale. Aire. Hor, aurkarien artean... Aire. Venga, Gorka. Eta ezin egona sortzea. Venga, pícala. Garrantzitsua da. Del Riorentzat berriz ere. Emaitza berbera, eskuinez aurrean botea eginarazi. Eta aurkariei buruz gain pasatu die. Pilota, eta beno, oraintxe hasi da funtzionatzen. Gasteiztarraren kainoi hori. Bai, buelta motzia. 8 eta 6 aurretik dira bigarren joko honetan gogoratu nahita ez irabazi beharrekoa dutela. Ane. Hementxe daukagu gure urrengo protagonista, Ana Goitia, Gabon. Gabon! Ze plan ederra egin duzuen. Kristona, etorri gara eguerdi partian, Gernikara ambientia ikusi, eta zesta partiduak ikusi, hori da gustatzen jakuna. Zestazale altzaitugu, Ana, zestazale. Asko gustatzen jat, etxian daukara, ze ibili dira zena beti, lehengusua Jose eta Ibai, mozu handi bat bizari, erkiagatarrak, Miamin bego nintzen, zesta ikusten, eta asko gustatzen jat. Asko, urte guztizien etorten az, gustatzen jat. Eta hartu alduzu bonorik? Aurten bonua nik hartu dut, eta aurten etorriko naz, astelenero hemen egongo naz. Zorte handia izan zen duten, 15 minutuan agortu baitziren guztia. Baina lagun askarra taukaraz, eta urari esker lortu izan dut bai.
Beraz, Erkiagatarrak esan dituzu, favoritorik ba alduzuzu? Ba behitu, Erkiagatarrak ez dauke zer ikusirik, baina niria da Erkiaga Pantera Rosia. Bitu, txikitxan, eskursiñoian ama beti bialtze duztan Pantera Rosa, bani honaz Pantera Rosa salia, beraz, naho. Hombre, duda barik. Ipastarrekua lekitxarra izan da, beraz, naho. Eskerrik asko, Ana, eta konpainia eta segi gozatzen. Bi esker, handi bat. Anna Goitia, lagun azkarrei esker lortu ditu sarrerak, bera ere ez da motela. Gehiagotan ere ikusi izan dugu, bai, zestako partidak ikusten, eta hemen izango dugu, astero. 8 eta 6 aurretik dira. Bigarren joko honetan, Goitia eta Del Rio, egoera zailtxamarrari irauli bat ematen ari dira. Lehenbiziko jokoa galdu eta bigarrenean 3 eta 1 aurreratu zaizkie Urreisti eta Gorka aitaren batean. Baina Del Rio asentatzen ari dela ematen du eta lehenbiziko aldiz egoera aldeko xamarra bigarren jokoari dagokionez behintzat. Aire! Gales! Alesek bien tartera pasatzen utzi dio. Urreistik, baina pilota horren jagiak buruz gain pasatu du Gorka eta Gorkak 3 tantotan jarraian ikusi du jagiak buruz gain pasatu duela. Bai, eta ez da oikue berangan. Nik uste oten jautek pausu bat aurreratxua jokatu bileukela. Zanketara jokatzen dabiz berai, eta Marroi Bizek eskumaz oso ondo moldatzen dio orduen. Goitxi bera jokatzen da momentuen, inautek pausotxo bat aurrera enbileuke. Alan dabe ez dakit fizikoki zano dauen inaut, hanketara behire ondo momentu baten, eta ez dakit hankak berak nahi da moduen erantzuten dabizen. No! Arriba, abajo! Oizi, no! Urduritasunak lotua behar bada. Izen leike, bai. Aire! Unpalaster sartu eta sartu izan balu bai. Egoera oso aldekoa errematerako, baina ez du sartu eta orain badoazkie 10 eta 6. Eta noiztik dago Urreisti tantorik egin gabe. 7 egindakorekin eta 6 galdutakorekin ikusi dugu. Estatistiketan, une batez, jada 12 ditu galduak. Gorka! Ales, sale! Bildun! Goitiaren errebotea errebesez, Urreisti, moztu, eta tanto hau bikaina izan da. Puta madre! Horrela segin beharra zegoen. Eta dotorea. Feliz Espilla. Bai, eta nik inauti hoiz esango neutzek ez da. Pausotxo bat aurrera juteko, Biurri barik aurrera juteko. Eukiko da bezalako lan badabil, beran aukerak tantu ekeitzeko. Hortxe zegoen Goitia, eta horrela segin beharra zegoen, bikain sartu ezker horman. 7 eta 10. Errebesez pasa, ez du pasa, baina txartzat eman dute epaileek, oso behartuta iritsi da izan ere, eta ies egin izango dio, egin izango zaio, ea errepikapenean ikusterik daukagun. Aurrerantz zijoan Gorka, oso behartuta, eta epaileek argi ikusi dute. Segi! Ostu! Begitaziorik, baina orain erremate horretara iritsi eta ondo moztu du Markinarrak eta erabateko iraulia eman diote bigarren joko honi. Bai, ikusten da ez, bikote Gorrixe edo Marroie funtzionatzen hasi dela, eta benetan honek funtzionatzen hasten da dizenien boteri edaukie, eta aurkarisek konden auki edo gauzak ondo itxera. Hor ikusi da ez da, inautek intensinoi egon auki da bela,
baina Alesen hanka bizkor horrek peloti hartu eta Gorka bera de pasau egin dugu. Urreiztik ez du esmatu eta Gorkak ezin. Gorka Sorozabal, 11tik errebesez. Pika! Aire! Aurrean bote egin erazi, aurreratu egin da hemen Urreizti, bien tartera. Ondo Julen! Eta berak bukatu gainera! Bueno. Luzaroan sufritzen ikusi du Gasteiztarra. Baina orain agintzen ari da. Eta luzimendurako aukerak izaten ere bai. Eta ikaina benetan. Bada ekurra, eskuin horretan. Eta bikain bukatu du, Onatx. Irriste egin du Goitiak, baina erne zegoen. Del Rio eta Ormabikoa, indartsua. Ganora zegina. Bai, eta emoten dau, soltau da lapurtxo bat, ez da? Badator Julen, apurka-apurke, eta markagailuen ikusten da hori. Eta Urreistiren bigarren jokoa oso kaskarra izaten ari da. Egindako 7 tantoak lehen jokoan egindakoak izan ditu. Geroztik, joko honetan ez du egindakorik. Eta galdutakoak... Joko honetan 7 galdu ditu, pentsa. Dame. Orotara 13. Está jodida. La 108 de antes, no, con la suya. Venga. Ikote marroi hasik da, ez da? Eta... Einaut urduritasun bucle moduko baten sartu ikusten dugu. Leku eto pau ezin erremate honak egin ezin eta aktore askon pilaketa bat izan alda hori. Esan dugu, beran debute dala Winterrien, besti pegora datoz eta dana nahi daba hemen irabazi. Hasiera polita eman dio partidari. Galdu bai, baina egin ere bai. Baina orain, erabat. Galdu eta galdu diardu, eta aspaldian egindakorik ez. Torre! Julen! Aire! Aurkarien pilotarekin atera usakea. Goitiak. Gorkaren errebeskada ezker Ormara. Venga, ahora nueva. Para que no se caliente. 8 eta 14. Aparca, Vamos. Vale. Búscale, Ahorka, Eta Pégales aire. ze pilota atera. Ez zeukaten oso argi. Berberaekin segitzea erabaki dute azkenean. Cuida. Urreisti. Aire. Ven un poco. Gorka. Alex, aire. Pica. Los dos. Bien. Ondo Gorka. Aire. Otra Gorka. Io besatea erraza da, baina gero heldu egin behar du. Bai, duetez. Eta horrek emototzen abisa euriaz. Pasa. Deixa bondino. Cuida. Ondo, Pumpalaster. Aire. Mucho. Aze pilota sartu duen Goitiak. Gorkak ere zaila. Aire. De lau. Cuida. Ordu. Ormabikoa ez du bat ere. Gurutzatu. Aze pilota sartu duen Miarriztarrak. No, sale. Oso behartuta urruti geratu zaio pilota hori erreboterako Goitiari. Julen. 9 eta 14. Tanto bakarraren faltan dira partida berdintzeko Goitia eta Del Rio. Azken tanto honetan izan dituzte aukerak. Ia bukatuan ere izan dute. Hor ikusi duzuen hola begiratu dion aurkariari eta bai galanki behartu ere. Baina ze pilota sartu duen Lapurtarrak. Atzera Goitiak errebotea Urreistirentzat. Venga. Labur geratu zaio eta
Joko bana irabazita, hirugarrenak erabakiko du auzia, Jaun Andreo. Lehen da biziko jokoan. Gorka oso zuzen. Urreisti galdu bai, baina bukatzen ere ikusi dugu, eraginkor eta zorrotz, eta arriskutsu, bigarren honetan Del Rio beste bat izan da, eta Goitia ere haren baranoan hobeto. Ea zer dioskun Gasteiztarrak. Julen, hasiera aldean deseroso xamar ikusi zaitugu, baina beti gora zatoz eta nola gainera. Ez da, hasieran hotz, nes guzture bi, gauza asko egin nahian, eta akatz gehi egin ditut. Eta gero bigarren zetan asko hobeto, ja eskumaz hobeto jolasten buruarekin, eta RB6 baztertu eta jazta. Eta nahi ondo bukatu dugu, eta hirugarren zetan buruarekin eta irabaztera. Hirugarren set honetan non egon daiteke gakoa? Hirugarren zetean. Sakatz gutxien egiten duena irabaziko du. Gu daukagu errekurso asko, eta agian erabili beharko ditugu, baina momentuz akatzik ez, eta buruarekin mina egin. Zorteon. Venga, topera. Topera. Beste bada Del Rio hau. Lehen biziko jokoan pilotak ere hotz eta Julen bera ere bai. Deseroso lekurik hartu ezin da. Eta zuk aipatu duzu, Jokin da lekua hartu beharko du, asentatu beharko du, partida hori irabaztekotan asentatu da, orain beste bat izaten ari da. Eta begira, bigarren joko honen ondoren nola geratu diren Urreistiren datuak. Orain 9 egindako eta 13 galdutako ditu, bigarren joko honetan 2 izan ditu eginak eta galduak asko 7. Del Riok orotara 4 egin eta 6 galdu, egindako horietatik 2 atzean eginak izan dira. Iparetaz egindako bat ere izan du dotore askoa. Eta dena airean da partida honetan. Uni honetan askoz ere itxura hobea ematen ari dira Goitia eta Del Rio, baina postantura Auskalo, zer gerta daitekeen? Bai, eta Julenek definizio moduen akatz berbi erabili dago, ezta? Egixe da, inautek akatz asko indabezela eta eurek itxi hau. Baina dana ez da ongo akatzetan, Hor aukeri dauenien tantu eginen bida, markagailuen oberanak gora enbida bera barik, eta segaitxik ez, hori be errekurso bihurtu. Berak errekurso berri erabili dau, eta Alesek zein berak badaukie tantu egitxeko botere hori eta aprobetxauen bida da. Oso bikote altxua, boteretsua da. Goitia eta Del Rio botatzen dutena golpez gehiago dira. Baina ea zer gertatzen den orain. Sakea norkatera txapak erabaki du. Vamos! Goitiari dagokio. Sakea hori zestaz desabantaila da. Normalean Urreistiri ez izan dio airerik kendu, errebesez atzera. Einautek eutxi Del Rio. Gorka! Aire! Aire, goizino! Un poco! Aire, Julen, aire! Sí! Erki Del Rio. Ahí. Orain dantzan dara biltza. Aurkariak eskuma horretan. Bai, eta ez da izen bat erretza, Erreboteko zuluen hartuteko pelota bat. Betxu nora bota da ben eta zen horabidekin genera. Bikaina izan da. Gorkak. Saski motorra zukitu egin du, entzun ere egin dugu. Hotxa. Aire, es esto, si no. Bien, Gorka, bien. Baina orain Gorkak berak. Venga. Jarri du pilota ezker horman. Bana. Líder. Eta guri, jente helduek beti esatuzku, pelotari hoizek eta ezker hormi ez dauela adornureko. Ezker horman tanto asko itzen die eta hirugarren set honetan ikusten gabiz, ez? Zelako garrantzixe duken ezker hormana peloti botatiek. Venga, la 106, Gorka, Gorka, esta importante,
Urreistiren sakea. 106 nueva. 106 berria. Bueno, ba... Venga, Gorka, ahora, Háblame ahí. Pixuz ere. Sigue ahí, La campeón, búscale. Miedo. Arinen horietako bat. Eta berria. Otz. No me jodas. Eta Del Riok eragiteko, aurkaria dantzan jartzeko. Hainbesteko erraztasunik emango ez duena, eta erraztasunak berak eman ditu orain. Errebesez gehiegi arrotu du, pieta bat. Eta jokokako molde honek horixe dauka. Bigarren jokoan ezinean ikusi ditugu. Urreisti eta Gorka, baina hirugarren honetan utxetik abiatu dira, eta beraiek aurretik gainera. Eta bostera. Bai, psikologikoki horrek eskatzen dago, ezta? Barriro partidu hastiek, aurreko akatzak hastiek, eta reset bote motiek, ezta? Hori da. Ondo hemen Del Rio, berriz ere eskuinez. Eman egin dio, eta ezker orman jarri du. Pina! Emozioz beteriko bukaera izango dugu. Horratx. Eurena. Gorka, esta! Eurena. Oseo. Gales, Alesen sakea, Urreisti, Ormabikoa, bikaina! 3 eta 2. Bueno, partida hasierako Urreisti agertu zaigo hemen berriz. Eta ez da gara itxarra. Ez denez gara itxarra. 2 tantutxo behar dituzte orain. Lehen da biziko zatian sakea restoan oso zorrotz, oso eraginkor ikusi dugu Urreisti, eta orain agertu da berriz ere, einautura. Ane? Iñaki Iza, Gabon. Bai, Gabon. Pelotari hoia zaitugu, zestan ere nahiko aditua esango nuke. Partida ugari ikusi dituzulako hemen Gernikan. Zeitxura hartzen diozu ikusten ari ganen honi? Bueno, hasiera egite da ez dala ona izen, faio asko ikusi oguz. Da gero emoten deu, Del Rio apurbete askatu dala, da eskumie soltetan hasi dala apurbe gehitzu lehenengotan lotuta ikusiako, eta oin politia dau partidu, eta bueno, 3. setien beti emozio egoten da, eta hori gure deusaliek. Marroi edo gorri, nork irabaziko du, nor gaienduko da? Ni marroien alde torri naz, da, bueno, hasieran sufridu got ikusite, utz asko ikien ebizela, eta ointxe, guzteko jaten eurek irabaztie. Ea, bazer gertatzen du, eskerrik asko Iñaki. Venga, eskerrik asko. Iñaki Itza, Zornotzarra. Asegartzeko pilotari profesional izana. Dotore eskoa. Estilista hutsa. Ezker eskuin ederrak zituena. Eta errotik pilotazalea, ez eskuzalea bakarrik. Zestaz ere gozatzen duena. Hemen ezin izan dio airerik kendu Urreistik, orain errebotea. Barrura. Eta lortu du helburua. Gurutzatu egin du, ezker orman sartu du. Angulo dezenterekin irten da pilota hori ezker ormatik, eta eskuinez, neira. Berandu xamarren du da. Bai, jauzin da peloti ez da. Frontizien gora indau eta gero, jauzin da, eta horregaitzik. Inketan boti motzen. 4 eta 2, Urreisti eta Gorka partida irabazteko zorian. Tanto bakarra falta. Aire, Sino, mucho ñao. Aire, Julen. Gorka, aguanta. Del Rio. Tuyo. Tranquil. Urreisti eskumaz. Aire. Eta lortu du helburua. Indarra hundiri gabe zubira jaurtitako pilotaka da. Eta azkeneko tantoetan agertu da berriz ere, Einaut. Bai, gorde eta onda, ez da, akatzazko inez, deskonfiantzaz, baina behitxu. Setekan jokatzi hausi da, eta benetako Einaut ikusi dugu. Jokokako kontaketa honek horrelakoa gerraztu egiten ditu.
erabat mendean hartuta eduki dituzte bigarren jokoaren zatirik handienean, baina berriz ere utxetik abiatu dira hirugarren honetan, eta ongi Eñautu Urreisti Winter Seriesen jokatzeko eman dioten lehenbiziko aukera honetan. Goitiak 9 egindako, Urreistik 11. Galdutakoetan are handiagoa da aldea. Goitiak 8 galdu ditu, 13 Urreistik. Biparetaz egindako bat Urreistik. Sake errestoan eginak beste gisa batez kontatuta daude. Txitsak bat ere bai, moztuta bat Goitiak 2 Urreistik. Errebotean egindako tanto bat Urreistik. Errestoan eginak 5 Goitiak 4 Urreistik. Atzean 3 Alesek, 2 Eñautek. Del Riok 6 egin ditu eta 7 galdu. Gorkak 3 egin eta bakarra galdu. Hor dago Miarriztarraren sendotasuna. Iparetaz egindako bat Del Riok, errestoan bat eta 2. Atzean 4 Del Riok, 1 Gorkak. Ez dauka beste zenbaiten distirarik Gorkaren pilotakadak, baina beste gauza asko baditu. Eta 294 pilotakada da, 2 joko eta 1 garaipena Urreistik eta Gorkak eskuratut, eta honen beste amaiera emango diogu gaurko emankizunari. Datorren ostiralean Arrasateko eskupilota jaialdiarekin izango gaituzue. Alde batetik Murua eta Agirre lauterdian B-serieko txapelketan, eta ondoren Peña eta Etxeberria. Ederra jaialdia, eskerrik asko Jokin, eskerrik asko Ane, eta gainerako lankideoi, eta eskerrik asko zuei pilotazaleoi, gau eta aste ederra pasa ezazuela. Izan ongi!